berri eta mila esker denei gaurko saiuntera hurbiltzeagatik. Maio ingurunei edo izenburu epatu diogu transegoerak zorroztu dezagun begirada eta hortako gonbidatu desberdinek ekarritu gurera gaurkoan, ba gaian pizket sakontzeko, batzundako igualenengo hurbilketa, bertzatzundeko pizket sakontzea gaian, puntu desberdinek ere ikutikotugu eta hortako, bueno, bildu gara gaurkoan hemen. Zuei eskerrak eman publiko aitortzeagatik eta gaiakiko berotasuna eta interesa pizteagatik, hizlariei noski, guregan hurbiltzeagatik eta Baztango udala gaurko saio hau ba prestatzeagatik. Hasiko gara ezkerretik, aurkezten gure ponenteak edo, Aitzole Araneta dugu, era sexologoa da eta aktivista transfeminista, berdintasun zinegotzia teknikaria ere bai, eta ibilitakoa Podemoseko Estatu Mailako Osasun eta LGTBI arloko aholkulari bezala, ezta? Zuzendu nahi baduzu. Bai, osea, igual gehiago nagarrentzekoa justo kontu honekin, ba, bakizute, eta gola trans eta LGTBI lege aurre proiektu bat, kainaren 29-an onartuta, eta, bueno, ba, ni kasu honetan aditu bezala sartu ninduten lege horren lantaldean. Lege hor, aurre proiektu horrek jartzen duena, nik ez dut bere osotasunen ere kargu hartzen, baina nik, bueno, ba, horre ibilin nintzen lanean. Bai, orduan, agian, justo kontestu honetan, hori gehiago azpimarratzeko. Horri buruz solasteko ere aukera izango dugu, bai ongoruntan zehar. Ondoti dugu Brian Altiman berez, loratuz lotu elkarteko kidea eta ekintzaile eta pertsona transa, ongi etorri. Eta ondoti Mireia Delgado Esposito, bilgune feministako kidea eta baita transexualitateak liburuaren egilea ere. Eta transexualitateak hezkuntza praktika feministarako ekarpenak liburuan ere parte hartzaile bezala ibilitakoa. Eta ni izango naiz gorkoa mai inguru honen moderatzaile bezala ibiliko naizena, aintzan Ariztegi naiz, Inarrosi neska gazte taldeko kidea eta bueno, politologoa ikasketaz eta kazetaritza arloan bueno, saiatzen edo. Bueno, gaurko mai inguruak izango du hola hiru atal nagusi, hasieran ikuspegi edo puntu desberdinetan inguruan jardungo dute hiru ponenteek, bakoitzak pixkat bere ekarpenetik jorratuz edo, ondotik hiruen arteko eztabaida moduko bat zabalduko dugu, azken aldi hontan nahiko zabalduta dagoen eztabaida baten meloia edo irekiz hiruen artean. Eta ondotik bazuendako tartea ere erekiko dugu, galderak, zalantzak, eztabaidari ekarpenak iteko edo dena delakoa. Eta azkenik saiatuko gara holako ondorio batzuk ateratzen gaurko saiotik edo. Hasiko gara zurekin, Aitzole, ongi iruditzen bazaitzu. Eta lehenengo hurbilpen bezala edo gai honekiko, galetu nahiko nizuke sexu eta genero dikotomia horren inguruan, ez? Aber, sexua zer den, eraikuntza bat bezala ulertu behar dugun, eta nola eraikitzen den, eta gu ere nola sozializatzen garen. Eskarrik asko, etortzagatik, gainera, ez, egun euritxu ondan, eta ba, gela bete-beteta ikusten, ai, bueno, maskaria, ez? Agian, kenduko dut. Eta ere ikustea zute nire aurpegin marabilloso. Gaurren ator oso peripuesta pixkan negatotan hau gainera, baina bueno, gustora zuekin egoteagatik. Bueno, ba, esaten un bezala eskarrik asko etortzeagatik, eta baita ere ba, eskarrik asko, ez? Bai Elizondo eta bai eskualdeko ba, bueno, berdintasun arloari, hemen daukagu ere bai. Teknikaria, nire berdintasun teknikaria banaiz, eta, bueno, badakit horrelako gauzak montatzak ze alegin suposatzen duen, beraz, bueno, ba, eskerrik asko, mai inguru hau eta jardunaldi hau antolatzagatik, aintzan eri ere bai, badakitelako buru belarri ibilizeala antolaketa honetan, eta, bueno, ba, nik lehenago esaten nuen bezala, hori nina sexologoa, berdintasun teknikaria ere banaiz udaletxe batean, naiz eta orain, ba, estedentzian nagon. Bueno, estedentzian edo, bueno, zerbitzu berezietan. Ze orain dela bi urte, ba, aipatu ez den gauz bada, baina baita ere komentatzen genuen, ez? Aipatzeko gero politika gintzan edo arlo horretan ere bai, ba, bueno, ze zailtasun egon daitezkeen, bueno, ba, transegoera batean egotagatik. Ni orain dela bi urte, eta erdi, ia,
izan nintzen Donostiako alkatetzarako hautagaia, bai? Bueno, bai, kasu honetan elkarrekin aldugu Podemos koalizioan eta gaur egun, ba hori, nire berdintasun teknikariko lanpostutik Pasaian berdintasun teknikaria naiz eta ba gero baita ere, ba gauza asko egiten ditu sexologo bezala, baino ba oraintxe bertan nago Donostiako udaletxean ba alderdi, bueno, edo talde udal talde horren bozeramaile bezala, bai? Eta bueno, ba kasu horretan izan nintzan, gero, bueno, hori aurkeztutakoan, ba, konturatu ginen, ba, 2019an, hiru buru baterako trans egoeran dagoen lehenengo alkate gaia izan nintzela. Gero, bere momentuan, batea zan komunikabietan eta horrela, baina, baita ere, bigarren zati batean, igual, ba, kontatuko izut pixkat nire esperientzia zen izan zen, eta agian, ba, baita ere, ba, nun kokatzen ninduen jendeak, ez? Eta askotan, ba, bueno, etiketa, ba, dirudi, etiketa bakar bat daukazula, eta, bueno, ba, ba, zentzu honean eta txarrean, ba, gauz batzuetarako, ba, aitzindari, entre komillas, izateak ere, ba, ba, bueno, ba, ibilbide bat egin beharra dakar, eta baita ere, bueno, ba, aukera batzuk irikitzen ditu, baita ere, estereotipo batzuk ere bai, ba, lantzeko eta mosteko, baino egunerokotasunean, ez? Osea, errealitatean, arlo praktikoan, eta ni orain, ba, inoiz naiz izan, hola, esan dezagun, politikari liberatu bat orain arte, inoiz, baina, bueno, ba, biltzen naiz, ba, politikaria beraien bizitza osoan izan dian hauekin, eta ba, egoera honetan, trans egoera honetan dagoen, ba, kasu honetan emakume batekin, ba, lehenengo aldiz biltzen dira, ez? Eta, bueno, ba, horrek ere bai, ba, ez niretzako, baizik eta beraientzako era bezer suposatzen duen. Osa, que, hori, alik eta era baita ere laburrenean, kontutan izan da, ba, hemen, dazkagu labraian eta Mireia ere bai, baina, bueno, saiatuko naiz pixka bat pintzela da batzuk ematen, horrek ze suposatu duen eretzako, eta orokorrean, nik uste ere bai, ba, ni bizi naizen hiriarentzako eta arlo horretan, bai? Orduan, aintzanek egin duen lehenengo planteamendua izan da, bueno, sexu eta genero dikotomia, sexua eraikuntza baden, eta ni pixka bat saiatuko naiz hori uztartzen. Ekarri dut, bueno, PowerPoint bat, bai, erderaz dago, nik euskaraz hitz egingo dut, baina, bueno, zuentzako baina gehiago, ne, bali mazute begiratu, ondo gongo da, baina batez ere niri, bueno, ba, gida bezala balioko dit, bai. Orduan, alde batetik, sexu eta generoari buruz hitz egiten dagunean, azkenan hitz nahiko polisemikoak bihurtu dira. Kalean galetzen bari madegu zer dan sexua eta, bueno, eta zer dan generoa, genero hitza agian, horrein diken jende askori ez ezaguna egingo zaio, baina nik uste dut hitzoien barruan hainbat eta hainbat esan nahi bueno, ba, barneratzen direla, ez? Eta hor jartzen dut, ez? De que hablamos cuando hablamos de sobre lo que es el sexo, ez? Bueno, ba, jende askok erantzun ezberdinak emango ditu, ez? Hau da, adibidez, ba, erantzun bat izan daiteke, ba, sexua bai, hilabetean behin, eta justu-justu, ez? Beste bat izan daiteke, ba, gustora sartitzen naiz gizona izaten, edo emakumea izaten, baina, bueno, erantzun horiek ba, oso ezberdinak dira, ez? Ikusten dugun bezala horrek. Eta gero hirugarren bat ere hor jartzen dut, ez? Siempre lo llevo bien limpio, ba, claro, sexua genitalak bezala. Nik esan den sexologoa naizela, sexologo bezala, ba, sexuen gai horretan murgiltzen naiz askotan, eta egia da, sexu hitzak badaukara polisemiari, bai? Sexu hitza, bueno, ba, batez ere, zelenago, aintzina, sexu hitza, sexu, sexare, hitz hori sortu zanean, ez, eta antzinako Grezias ari gara gaina hitz egiten, ba, hitz horrek, ba, zeukan esan nahi bat, sexus, da, mozketa, ezberdintzea, sexare, moztea, eta azkenean egiten dio referentzia, ba, ni besteen gandik ezberdintzen nauen horri, ez? Genus, genitalak, ere bai, partikula hori, ba, garain antzinako hietatik dator, eta horrek egiten dio referentzia,
ba, urrengo generazioak generatzea ahalbidetzen duen ba, ahalmen horri, ez? Eta horregatik anaitzen zaie genitalak, eta azken, bueno, ez da markaetan, baizik eta nik uste dut ere bai, areta gehiago, ba, mende batzuk jada badirela, ba, sexu hitza genitalak bihurtu direla. Metonimia bat egin dugu, simplifikazio bat, eta sexu hitz horri genitaletara murriztea, eta bai egia da, 60. hamarkadatik, ez bakarri genitaletara murriztea, baizik eta, bueno, bai, mikroskopioak eta inventatu zianean, ba, orain medikuntzarako adibidez, ez, eta zientzia biomedikoetarako sexua bihurtu dira, ez bakarri genitalak, baizik eta baita ere kromosomak, ez? Eta gainera ez edozein kromosoma, baizik eta hainbat eta hainbat kromosoma euskago, baina 23. Parearen kromosomen azterketa, ez? XX, XY, famatu horiek, ez, badiru diela, eta hau ere bai azkeneko hilabeteetan ba, debate sutsu hauetan ikusi dugu, ez, ba, badirudi genitalak eta kromosomek ba, sexuaren egia ematen dutela, ez? Baina sexua berez askoz komplejoagoa den kontzeptu bada, ez? Eta ez dio egiten, eta gainera oinarrian eta jatorrian etzion egiten erreferentzia esklusiboki genitalei eta kromosomei ere, ze gainera etzeuden mikroskopioak kromosomak ikusteko. Hori oso invento modernoa da, eta gainera beti gustatzen zaie galdetzea, ez dakit noiz bait zuen 23. parearen kromosomak begiratu dizkizueten, ziur aski ez? Ba, arduan, ba, batzuek esango dute, ez dakizutela emakumeak edo gizonezkoak zareten. Bueno, neri begiratu zizkiaten, bere garaian, ze gainera prozesu mediko batzutatikan, legeak, bete beharrez behartzen ninduen prozesu mediko batzutatikan pasa behar izan nuen, eta momentu horretan begiratu zizkiaten. Baita ere esatagatik, X eta Y forma horiek, hori gure idealizazio bada, baina mikroskopioan begiratzen bali maietu zuen noizbait, 23. pare horri, X bat bilatzea hor, bueno, ba, pixkat imaginazioa bota bartzaio, eta Y bat bilatzea ere bai, bueno, nahiko irudi idealizatuak dira, bai? Hala ere, hori dena esateko, ba, batez ere, ez? Bizigarela, paradigma batean, nun, eta hor jartzen dut Real Academia Española de la Lenguak paradigmaren definizioa ematen du, ez? Da, la teoría o conjunto de teorías cuyo núcleo central se acepta sin cuestionar y que suministra la base y el modelo para resolver problemas y avanzar en el conocimiento. O sea, azken finean, X bat ikustarekin eta Y bat ikustarekin, naiz eta gero mikroskopian irudi hori ez den ala agertzen, simplifikazio bat egiten dugu, ba, bueno, estandar bat, ez, komun bat, bueno, ba, jendeak, ba, mankomuntasun horrean, horretan, uler dezan, ez? Eta egia da, sexua batez ere genitalak bihurtzarekin eta sexua genitalekin egiten dugun praktikak bihurtzarekin, ba, hor, simplifikazio oso handi bat gertatu dela, ez? Eta hori, ba, historian oso fenomeno, bueno, historia bere, ez? Bueno, urte pila hoietan hartuta, oso fenomeno garaikidea dela, ezta? Hor beste adibide da jartzen dut, ez? Askotan, adibidez. Hor bati galetzen bali madiozu, marrastu zazu pertsona bat, eta ze zerekin margotuko dezu, eta esango du, ba, haragi kolorearekin, ez? Bueno, haragi kolorea hori simplifikazio bada, ze, klaro, zer da haragi kolorea, zeinen haragiaren kolorea da. Bueno, haragi kolore hori margoetan agertzen dena, ba, ez da izango ziur aski beltza, ez da izango horia, izango da, ba, gutxi gora bera, txuritasun hau errepresentatzen duen haragi kolore bat. Beraz, haragi kolorea hartzen duen aurrak, ba, hori estandar bat bihurtu den zerbait da, baina haragi kolorea ez du zergatikan kolore hori izan behar, ez da? Orduan, simil hori eginez, ba, nik esango etena da, paradigma konkretu batean bizi gehala, eta gaur egun translegearekin, eta baita ere trans egoeran gauden pertsonon ikusgarritasunarekin, bueno, eta baita ere gizartean, bueno, bagero eta txertatuagoak, nahiz eta batzutan gezurra ematen duen, nik ustez bagaudela, eta edo behintzat
transegoerak behintzat ezagunak dira, ez? Orain dela hamarkada bat agian, ez? Baina gaur egun gehiago, ez? Baina pixka bat zalantzan jartzen ari dena da, bueno, ba, garen gure identitatea edo garen sexu hori, ze esan dut, ez? Daukagun sexua hankatartean, hankatartean daukagun horrekin egiten ditugun praktikak ere sexua ditzen zaie, eta hirugarren konzeptzio hori garen sexua aintzinako ba, kontzeptzio horretatik datorren esan nahi horrekin, garen sexu hori paradigma konkretu honetan, genitalen paradigma horretan, bueno, ba, zailtasunak ari da sortzen, ze bagaude besteak beste pertsona batzuk, ba, bulba edo alua berdin emakumea, zakila berdin gizona, ba, binomio hori kuestionatzen ari geanak, ez? Eta ba, diskurtso horretan, edo paradigma, genitalen paradigma horretan, kabida ez daukagunak. Eta hori ari da talka handia sortzen, ba, bueno, batez ere, nik ez nuke esango gizartean gehiengoa den iritzi batekin, baina bai oso iritzi zerratatxu batekin esaten duena, adibidez, emakumea dela, alua daukana bakarrik, edo, edo ugalketa aurdun eta ugaltzeko ba, kapazitate hori daukan norbait, ez? Eta hori bakarrik dela emakumea, ez da? Orduan, paradigma, genitalen paradigma horren, bueno, ba, kuestionatze horretan ere bai, nik uste bi estremo agertzen direla, ez? Eta hor jartzen dut, ez? Badago, bueno, natura eta baita ambientaren inguruko dikotomia bat, ez? Eta orduan hor bi subparadigma sortzen dira, bada tabula rasa, ez? Esaten duena, es un paradigma que asume que los seres humanos somos una especie de cuaderno en blanco al nacer, y que sería la socialización postnatal la que empezaría a escribir en él. Es decir, es la cultura, la educación, quien escribe e imprime nuestra hoja de ruta. Es exclusivamente el ambiente el que nos condiciona. ¿Bai? Hau agian, gero eta gehiago erabiltzen den, edo jendeari gehiago sonatzen dion zerbait da, el queer, eta, bueno, pixkat, bai, jaiotzen gehala, es? Ba, bueno, sozializazio horrek gugan, bueno, gure identitatea impregnatzeko edo moldeatzeko prest, ez? Hori izango litzateke, bueno, banik tabula rasa deitzen dio dana. Eta beste alde batetik dago kontrako paradigma, paradigma biologizista, ez? Hau da, ba, es el paradigma que asume que nos condiciona sobre todo nuestra particular biología independientemente del contexto social. Hau da, ba, jaiotzen garela mundura ja, kodifikazio batekin, esango genuke, ba, bueno, ja idatzita gaudela, ez? Osa, justo aurrekoan azaldu denaren alderantzizkoa izango litzateke. Ja idatzita gaude, eta gure ibilbidea munduan bakarrik da idatzita dagoen hori betetzeko, ez? Hau da, adibidez, ba, emakume balimana ez jaiotzen naizelako aluarekin eta ovarioekin eta umetokiarekin eta ugaltzeko, ez, ugalkortasun horrekin, ba, bueno, ba, nire emakumetasun hori betetzeko ibilbidea beteko dut, ez? Nik ezakit kontuatzen zareten, baina dikotomia horretan, ere bai, ba, nik usteet bi estramoiek gu denon, ez dut esango, transegoeran gauden pertsonon bizitzari nik usteet ez diotela argazki osoa ateratzen, ezta? Eta horregatikan iruditzen zait egiten den ezberdintasun hori, ez? Sexua, generoa aipatzen da, bai, generoa, gainera gogorarazi behar da sexuari uztartu dio, baina genero hitza baita ere historian nahiko, bueno, ba recientea da, oso esan nahi dut 60garren hamarkadan bio, bueno, biosanitario edo bai, ikerkuntza horietatikan ateratzen hitz bat da, gero zientzia sozialetara pasatzen kontzeptu bat, bueno, ba, interesgarria ikusten zelako, baita ere, aztertzea, bueno, ba, zer ekintza eta interakzio sozialek eragiten zioten gugan, bueno, ba, kasu honetan, gizonezko, emakumezko izate horretan
bueno, ba, era restriktiboan eragiten zioten fenomeno horiek, ez? Eta orduan genero hitza ere bai, ba, akademian sartu zen, gizarte zientzietan, genero hitza batez ere bere garaian hasieran Robert Stoller izeneko mediku batek eta John Money izeneko psikologo batek uztartu zuten, beti arlo biosanitario horretatik, eta bueno, ba, egia da, nik uste dut gauzak bitan banatzea, ez? Beti ere badarama limitazio bat, ez? Zentzu horretan, sexua eta galderari erantzuten zuzenean, eh? Sexua eraikuntza bada? Bueno, ba, nik esango nuke, sexua eraikuntza bada? Bai. Egin batean eraikuntza bada, izan ere bueno, ba, badauka bere komponenda, kaixo, bere komponenda sozial hori, batez ere, baina bakarrik eraikuntza bada, ba, orduan nik esango nuke ezetz. Eta esango nuke ezetz, ba, gure bizitzak, azkenean, agian, simplifikazio edo estremoietara jotzen, baina era egunerokotasun batean eta era erreal batean ezin ditugulako laranja baten gajoak bezala separatu, hau da biologikoa edo hau da soziala, ezta? Osea, adibidez, nik dakat bueno, ba, estatura determinatu bat edo adibidez iletxua naiz, ez? Jo dezagun. Iletxua izate hori biologikoa da? Bueno, bai, biologikoa bada, baina era berean ere badauka gizartean, batez ere, nire kasuan bezala, ba, emakumea bali manaiz, ez? Zonalde batzuetan ile izatea eta beste batzuetan ez izatea, eta ile hori kantidade eta era ba, batzuetan izateak, ba, badara matza, ba, gure gizartean ere bai, ba, penalizazio batzuk edo konplejo batzuk eta hori interpretazio sozial bat bada, ez? Baina azken finean hori dena batera gertatzen da, ez? Jaio aurretik badaude prozesu biologikoak, baina era berean ere ba, aurrori bueno, ba, triparen barruan dagoenean ere bai kanpotik ere hasten dira, ba, hainbat eta hainbat aurre ikuspen, ze izango da, neska mutila, ekografia horrek ere bai, ba, bueno, ja espektatiba batzuk ere bai planteatzen ditu, eta beraz, hori dena, jaio aurretikan, dena baterari da gertatzen, ez? Bai plano biologiko hori, eta bai plano, bueno, ba, gehiago sozializazio edo espektatiba sozialen plan hori, ez? Beraz, nik esango nukena da, bukaeran, sexua deitzen diogun hori genitaletara mugatzen bali madegu, jendea beti kanpoan geratuko zaigula, eta sexua berez, jatorrian, eta nik uste dut berreskuratu beharko genukela kontzeptu hori, batez ere dela fenomeno edo prozesu biologikoa baino gehiago eta soziala baino gehiago, hori dena gaindituz prozesu biografiko bat. Hori dena gaindituz, eta ez bakarria gaindituz, baizik eta barne hartuz, ez? Hau da, hor jartzen dudan bezala, ez? Bueno, badago, ez? Karta joku bat, eta karta joek biologia dira, joku arauak daude, eta joku arau hori kulturak dira, eta baita ere jokaldiak daude, ez? Eta jokaldi hori psikologia da. Tripode biopsikosozioa, bueno, ba, asko lantzen da, baina ikuspegi sexologiko batetik, sexuak aztertzen dituen zientziak, ba, esango nuke hori dena badela sexua, baina hortaz haratago prozesu biografiko badela. Ze zentzutan, ba, adibidez, nire kasuan, ni gaur egun emakumea naiz, bere garaian ere bai, bueno, ba, ala nintzen, neska bat, neskatu bat, naiz eta gero, gainontzekoek nire kasuan txikitan ez ninduten ala ikusi, baina ni orain dela 30 urte nintzen berdina izanik era berean ere bai ezberdina naiz. Nire motxilan, nire biografian, hainbat eta hainbat esperientzia pasa ditut, noski
nire evoluzio biologikoa ere bai aldatzen joan da, nire sozializazioa ere aldatzen joan da, eta horrek denak nigan eragin du. Eta noski ere bai, gizarte honetan, eta gizarte honek albidetzen dituen aukerak, eta mugak ere kontutan hartuz. Ni adibidez, jaio izan manintz, adibidez, aluarekin, baina ezakit, Afganistanen, ziur aski, nire emakumetasun hori, beste aukera eta batez ere beste limitazio batzuekin beteko nukeen. Emakume izatea hemen edo emakume izatea munduaren beste hemisferio batzuetan esan nahia eta ze edukiz betetzen dagoen emakumetasun hori ere ezberdina da, ez? Baina ezberdina da ez bakarrik prozesu sozial horretan, baizik eta biografiak baldintzatu egiten dituelako eta biografia horiek ere ezberdinak direlako. Afganistango emakume bat lehenengo aldiz ona etortzen baldin bada, ziur aski flipatu egingo du, ez? Bere emakumetasuna ezberdina den hemengo emakumetasunarekin, ez? Eta orduan niri horregatik gustatzen zait pixka bat adieraztea kontua biologia eta eraikuntza kulturala edo sozialaren dikotomiari baino zerbait konplexuagoa dela, ez? Eta gugan, denon guztiongan, konplexutasun hori egunero ematen dela, eta puntu askotan ezin degula gauz bat bestetik bereiztu, ez? Baina azkenean horrek egiten gaitu garen hori, ez? Eta kasu honetan, baita ere, badago beste kontzeptu bat, interesgarria iruditzen zaidana, bueno, honi ere gero, baita ere nahi diot uzkartu, ez? Baina, bueno, hori nahi patuko, eta kontzeptu hori da interseksualitatea. Interseksualitatea da kontzeptu bat, 1900 urtearen inguruan sortu zena, hor bat zeuden, ja, identitatea, seksualitateak eta kontu hauen inguruan teorizatzen, aztertzen eta epistemologia egiten hainbat eta hainbat seksologo. Adibidez horietako bat zen Jabel Okeliz, beste bat izan zen Magnus Hirschfeld, zala Alemanian Instituto de la Sexualidad Humana zeukana, eta gero naziek bere liburutegia eta bere institutoa erre egin zuten, eta hauek interseksualitatearen kontzeptua lehenengo aldiz azaldu zuten. Eta interseksualitatea hitz horrek berez egiten dio erreferentzia, gu denok gizaki garen enean badaukagula, badaukagula etxoseksual human orderaz ditzen zaionez, gure giza etxoseksual human, horrein euskara ez zaitateratzen. Dimentsio hori, seksuatuak arela, eta seksuatuak izateak badakarrela batez ere aniztasuna. Hau da, aniztasuna zesentzutan, gaur egun, bai biologiko, bai psikologiko eta bai sozial deitzen diogun guzti horrek, denongan dauka eragina, gure seksu ezaugarrietan, eta seksu ezaugarriak ez diot bakarrikan, ez dakit, gorputzeko ilea, edo ez diot bakarrik hautsaren tonua, edo ez dakit oso nabarmenak diren hauetan, baizik eta adibidez ere bai kokapen espaziala, edo jendaurrean hitza hartzeko gaitasuna, horren dela gutxi arte, gizonezkoek euki dutela emakumezkoek baino gehiago, ez? Baina ezaugarri guzti horiek denok dauzkagu plano eta maila ezberdinetan. Neska bat esango dugu ez dela horren neska oso altua izateagatik, gaur egun ikustet hori ez genukela esango, ez? Esango dugu neska bat emakume bat ez dela emakumea galtzak eramateagatik, agian ere amonaren garaian esango genuke agian emakume bat ez dela horren emakumea galtzak eramateagatik, denek gonak eramaten zituztelako, ez? Baina gaur egun maskulinotasun edo maskulino gizartean maskulino konbentzio hori eraiki dugun horretan maskulinotasuna emakumeengan gehiago aitortzeko gai gara edo femeninotasuna gai batzuetan gizonezkoetan, ez? Interseksualitatearen kontzeptuak hori dio. Gure maskulinoak eta gure femeninoak denon parte direra maila ezberdinetan
eta hori anistasun horrek fruitu nagusia anistasuna dela, ez? Eta baita ere intersexualitatearen hitz horrekin, nik uste dut balio bat badaukala eta anistasunaren adibide esanguratsuenetakoa dena, ba, sexu hitzarekin gertatu den antzeko zerbait gertatu da. Intersexualitatea entzungo zenuten pertsona batzuk, baina intersexual deitzen zaie bakarrik genital bueno, ambiguo entre comillas dauzkaten pertsonei, ez? Baina berez niri galdetzen baldin badiate ba nor den intersexuala, nik ez nuke esango. Genital alua edo zakila bezala klasifika ezin ditzak egun genital hoiek dituzten pertsonak bakarrik direla, baizik eta esango nuke intersexualitatea denok daukagun balio bat dela, eta berez intersexualak, ze denok dauzkagu gauza maskulinoak eta denok dauzkagu gauza femeninoak, intersexualak denok garela, ez? Populazioaren 100%, ez bakarrikan 0,0 ez dakizten bat, ez? Orduan, baita ere kokatzeko paradigma horretan, intersexualitatea edo sexua genitaletara murriztu dugu, eta horrek dakar ba, meloi edo nudo gordiano hau gaur egun ba, translegearen eta transpertsonen legitimotasunaren debate bat ekarri duena, ezta? Eta bukatzeko kontu honekin, ze ez dakit nola nabilen denboraz, pentsatzen dut, bai, bueno, aipatu nahi nuke, nik uste dut, badagoela bai hemen kontu bat, azpimarratu behar dena, eta askotan, nik uste dut jendea, nastu egiten dela, zergatik, ba, bueno, gaur egun ere bai, zoritxarrez, ez daukagulako sexuen hezkuntza bat. Eta sexuen hezkuntza diodanean ez dut esan nahi genitalen hezkuntza bat, ez dut nahi esan txortan egiteko hezkuntza bat, ez dut nahi esan txortan egin baina haurdun ez geratzeko hezkuntza bat, edo genital bidezko transmisiozko infekzioak prebenitzeko hezkuntza bat. Hori da gaur egun sexu hezkuntza bezala ulertu izan dena, baina sexuen hezkuntzak esan nahi du, ba, txiki-txikitatik adibidez norbaiti, ez? Hezkuntza sisteman sartzen denean, asaltzea, bueno, ba, anistasun guzti hori badagoela. Aurri izateko, gizon, emakume, neska mutil edo dena delakoa izateko, aukera, bueno, aukerak, osea, esan nahi dut, de lehenengo ez dela aukera bat, baizik eta, bueno, ba, aukera dela zu zaren hori bestei asaltzea edo ez, baina zaren hori aukeratzea, dela gaur egun beste zerbait esaten ari dena, ez, transexualitatea desio bat da, edo hemen badaude pertsona batzuk direnak eta beste batzuk sentitu egiten dutenak, edo aukeratu egiten dutenak edo zer, bueno, ba, desde luego nik esango nukena da, nortzaren aukeratzea nahiko zaila dela. Bai, aukera da bestei jakinaraztea edo zure bizitza zintzotasunez bizitzea edo honestuki bizitzea, ez? Edo kontrakoa iskutatzea edo beste alde batera begiratzea, baina berez nortzaren aukeratzea nik uste dut nahiko kimera teorikoa dela, ez? Eta hori bizitzan ez dela gertatzen. Baina zentzu horretan nik uste dut asko konfunditzen dela bueno, ba, kondizioa edo zuzaren hori konduktarekin edo egite dituzun gauzekin. Adibidez, orain dela gutxira arte, esaten zen, bueno, hau eta salduko, esaten zen, ba, adibidez, norbait, gizonezko bat adibidez, praktika konkretu batzuk egiten bazituen, adibidez, sarketa anala egiten bali mazuen, barduan horrek homosexuala bihurtzen zuela, ez? Nik uste gaur paradigma hori ere, pizkanaka gainditzen ari garela, baina egia da beste kontu batzuetan oraindik hor gaudela, ez? Adibidez, transegoeran dauden aurren debatean, eta nik terminologiara erabiltzen dut, trans egoera, trans esperientzia bat izatea, ze azkenean hau ere esperientzia biografiko bada. Ez da daude batzuk direla gizonak eta emakumeak eta gero hemen transak beste alde batetik, baizik eta gu ere bai hor gaudela eta ez garela punto eta aparte bat, baina ni emakume egiten nau edo norbait edo hor bat neska egiten du takoiak erabiltzeak edo belarretakoak eramateak hori ari dira pertsona batzuk esaten,
ez? Ze itxura daukazun, ze kondukta egite dituzun, ba, bai zure gorpuzkerarekin, bai besteekin erlazionatzean, edo bai adibidez genitalekin, ohean egiten dituzun praktikekin, ez? Kondizioa eta kondukta gauza bera dira? Ez, ez dira gauza bera. Norbait ez du den hori egiten ile luzea eramatea, edo takoiak eramatea, edo makillatzea, edo belarritakoak eramatea. Hori kondukta bat izan daiteke, iruti bat izan daiteke, baina berez, kondizioa ez da hori. Agian era, ez dakit, aterrizatuagoa baten asaltzeagatik, adibide simple bat jarriko dut. Norbait, adibidez gizonezko bat, gizonezkoen kartzelan sartzen da, eta bere genitalekin egiten dituen praktika erotikoak beste gizonezko hoiekin agian izango dira. Horrek esan nahi du, gizonezko hori homoseksuala lehenago ez balin bazen, orain homoseksuala bihurtu dela, ba ez du zergatikan hori izan behar. Praktika konkretu hori egiteatik ez du zergatikan bere burua homoseksual bihurtu behar, eta ez dugu zergatik beste asumitu behar hori horrela denik, ez? Ba, kasu honetan, berdina, esango genuke. Norbaiti belarretakoa jartzeagatik, norbaitek ile luzea usteagatik, edo alderantziz, emakumea izanik, ilea mosteagatik, belarretakoak ez erabiltzeagatik, edo zakila izateagatik, emakume izateari usten dio, ba, esango genuke, esetz. Eta orduan, kondukta eta kondizioa, askotan, gaur egun, oraindik ere, eta sexuen hezkuntza hori ez daukagulako nahastu egiten dira, baina nik uste hori oso garbi geratu behar duela, ez dira gauza bera, eta gaur egun sortzen ari den debate honetan ere bai, trans esperientzia daukaten aurroiei erreferentzia egiteko, askotan aipatzen da, ez? Ez, eske, klaro, aurrori ez du bihurtzen mutila ilea mosteak edo soinekoa jartzeak, bueno, ez, eske, aurrori neska edo mutila da, naiz eta soinekoa jarri, naiz eta ilea moztu, eta garen hori, batez ere, gainera, ezin dugulako, garen horretatikan alde egin, hortaz haratago di joan zerbait da, ez da performance bat, ez dakit, komplemento batzuk edo esaugarri batzuk eramatea, eta beraz hori ez du norbait bihurtzen gizonezkoa edo emakumezkoa, ez? Eta nik ere hori ustez argi utzi nahi nukela, ze egia da aipatu dela, ez? Eske badaude aurrauek, ez? Eta hau da gurasoek, adibidez, neska bat nahi zutela izan, edo mutil bat nahi zutela izan, eta orduan enpeinatu dira aurrori neska edo mutila izatean, eta orduan utzi diete ile luzea, edo soinekoa jarri diete, bueno, hori errelato partzial bat da, eta nik uste oso garbi geratu behar duela, guraso hietako ia denek, ez dutela izan nahi, eta gainera ez dituztela beren aurrak ikusi diren neska edo mutil hori bezala, batez ere ez dutelako beren aurrak transexualak izatea nahi, ez? Hau da, alderantziz ez dute beren aurrak trans esperientzia hori daukaten pertsonak izatea fomentatu, baizik eta kontrakoa saiatu dira, esaten, aizu behira, zu izan daitezke neska bat, baina ia motza izan dezakezu, futbolera jolastu zaitezke, lagunak izan ditzakezu denak mutila direnak, edo futbolera jolastu zaitezke, eta hori ondo dago, eta hori dena eginda neska izan zaitezke. Baina aurroiek, kontatu dietena bere gurasoi, eta errelatoa hori da gainera da. Bai, zuk esaten diazu, ni neska izan daitekela, ilea moztuta, galtzak eramanda edo futbolera jolasten. Baina ni esaten ari naiz, ez nauzula ikusten, ni ez naizela neska bat. Eta horregatikan, kondukta eta kondizioa, iruditzen zait, azpimarragarria direla, gauza ezberdinak direla. Eta bukatzeko, superbrebe, baita ere planteatzen zen idaten gaietako bat da politika gintzatik, ez? Bueno, zer egin daiteken. A ber, ni egia da, bai, konturatu ginela izan nintzela hiriburu baterako lehen trans esperientzia daukan emakume alkategaia, eta egia da, nik usteet, bere garaian jende asko kasumitu zuela, nire papera izango zela, bazakit, transexualen gauzak aldarrikatzea, edo bai, ez dakit, arlo horretan aritzea, ez bai egia da seksologoa naizela, berdintasun teknikaria, bueno, arlo horretan ibiliko nintzatekela, ez? Bueno, nik kasu honetan bozera maila naiz, eta gaur egun nago hitz egiten, adibidez, urbanismoari buruz,
edo nago lantzen emergentzia sozialeko laguntzen gaiak edo adibidez Donostiko patrimonio urbanoa nola mantendu, ez? Nik uste dut horrek ematen duela aukera bat, ze askotan historikoki asumitu izan da, baina horren dela oso denbora asko arte, transesperientzia izateak, bizitza ibilbide konkretu bat markatzen zizula, ez? Eta askotan, prostituzioarekin, edo kabaretarekin, edo gauza marginal eta grisekin lotuta, hori egia da, azkeneko hamarkada honetan, nabarmen aldatu dela, eta nik uste detor kriston eragina izan duela, transesperientzia daukaten aurren, familien eta aurroien beraren ikusgarritasunak, eta, baina, ala eren ikustet badagoela, ez, etiketa hori, osea, transexuala, orduan, egingo dituzu gauzak transexualen gauzak, ez, baina eske zer da transexualen gauzak, baizik eta alderantziz, eta nik oso agarro esaten dut, transesperientzia daukadala, ez dut diskutatzen, baina esperientzia bezala jartzen dut, esperientzia positibotasun horretatik, esperientziak ematen duena positiboa da, baina transexuala naiz? Ez naiz transexuala, trans esperientzia daukan emakume bat naiz, agian horrela gehiago, ez, adjetibo bezala jartzen dut, eta ez sustantibo bezala, transexuala ez da naizen gauza bakarra, ez da gutxiago ere, ez, eta nik ustete baita, horrelako ikusgarritasuna ematen duten postuek, aprobetsatu behar ditugula, aditzera emateko, gauza asko izan gaitezkela, eta gero eta gutxiago mugatu behar gaituztela transesperientzia izate honek, ez, eta gauza asko egin ditzakegula. Hortikan aurrera, nik uste dut, maila horretan, ez, arlo, oza, udalgintza edo politikagintza, udal mailako politikagintza horren arloan, nik uste berritasun bat izan dela, urte asko daramaten politikariekin, ni bezalako norbaitekin erlazionatzea, ikusi dutela, badauzkadala kapasitate eta gaitasun batzuk, eta gauza asko egiteko gaina izela eta izan gaitezkela, eta kontu honek, gerotago gutxiago mugatu behar gaituela. Hori bai, nik uste dut, politika gintzatik eta batez ere administrazio publikotatik badagoela nik uste deuda bat, exigentzia bat eta bete behar bat minorizatuak eta ikusezinak izan diren egoera hauek bizibilizatu, bultzatu eta argi positibo bat emateko, ez? Eta horretarako nik uste bai behar dela ere bai programak, kanpainak eta errekurtso publikoak ere bai jartzea, urrengo belaunaldiek batez ere, gaur egun heldua garen hoi, ezarri zaizkigun muga edo estereotipo edo limite batzuk gainditu, eta beraien aukerak gizartean gero eta anitzagoak eta gero eta posibilistagoak izateko aukera ikus dezaten, ez da? Eta zakit nik ustez gutxi gora bera ikutu ditu dela gai guztiak, baina bueno, gero, baita ere ulertzen dut, askotan oso era metafisikoan hitz egin dudala, ze gaia nahiko konplexua da, baina espero transmititu izana batez ere dikotomiai buruz hitz egiten ari garenean, edo esparru, naturaren esparrua, edo esparru biologikoa, edo esparru sozialari buruz hitz egiten ari garenean, gure bizitzan, edo noren bizitzan, bi esparroiek batera eta era uztartuan beti gertatzen direla, ez? Eta arduan, disekzio hori egitea, eta hau naturala da, eta hau soziala dela egitea, nik uste dut pixka bat, debatea ere bai murriztea eta limitatzea dela. Hori ulertu balima da, eta ez balima da ulertu, gero eukiko dugu tartea, nahi dituzun galdera guztiak egiteko. Baina, bueno, eskerrik asko. Mila eskerra Itzole, eta orai bertze puntu batzuk jorratzen segituko dugu, kasuntan Brianekin batean. Eta berakin, urbilduko gaituzuzuk, igual pixkat, Nafarroako marko legalak dituen
zenbait gakotara, ez? Marko legal bat dago ere bai transpertsonen bizipenak mugatu ditzakena, ez? Eta horretan ezaguna da eskubide urraketa nahiko izaten direla, arazoak ere aplikatzerako orduan eta zerbitzuetan oro har ere gabezia batzuk identifikatu izan direla. Bestalde ere zu loratuz lotu elkarteko kidea zara eta gustatuko litzaiguke entzutea pixkat elkarteen beharra edo zuena zehazki ze beharretatik abiatu zenuten, nolako eskaerak eta jasotzen dituzuen oro har, komunitatean nolako eskaerak nagusitzen diren eta zer egin daiteken esparru desberdinetatik. Zure kasuan ba elkarte bateko kide zara, gero zerbitzu publikoak ere hor daude eta mugimendua bat ere badago. Piskat, puntu horiek ukitzeko, ja, zer moz. Eskerrik asko denoi. Bai, egia da gu batez ere Gipuzkoako mailan mugitzen garela, ez? Baino, bai, irutze segula lege, bai, Nafarroakoa zen Euskadikoa ondo kontrolatzea, ez? Eta bai, estatukoa ze azkenean, denen artean, ba, gure eskubideak hobeto zautu ditzazkegu. Azken finean, oso ondo zagotu behar ditugu, behar duguna lortu alizateko. Ze askotan, ez ezaguna dira, ez? Nafarroko legea eta Euskadikoa nahiko antzekoa dira, nahiko eskubideak aldarrikatzen dira, ez? Nahiko progresista. Zegertatzea, azkenian, estatukoa nahiko zarkitua gelditu da, ez? Orduan, aplikatzeroko orduan, esaten zenon moduan, ez? Zaila eta zaila izaten da hori aurrera eramatea, ez? Lege honek dionez denak informatuak egon behar dira, ez? Bai medikuek, bai administraritzan, bai hezkuntzan, ez? Baliabia falta dira hori aurrera eramateko, bai pertsonalak, bai ekonomikoak. Zergatia, bueno, hori ja bakoitza neskuzte, ez? Pentsatzia. Hori baliabide horiek ematen ez diren bitartean hori ezinezko izango da lortzea, ez? Horregatik jarraitzen dugu ezagutza batean, administraritza batean daunean lanean, pertsona bat ezakina ezer, ez? Zunean entzun, eta zunean formakuntzari jaso, ez azenean titulo bat eskatzea, dena delakoa, ez? Arazoa jartzea, ez? Horregatik esaten nuen, zure eskubideak ondo ezagutu behar dituzula, ez? Arkita garbi esateko administrari horrik enmardia zu, porque legeak hau dio, eta askotan, inkluso esan mardio zu, hola eta hola egon mardezu, ez? Zohak egon mardezula. Egia ezkuntzan gero eta aurrera pasu handiagoak egin diala, ez? Interesan gatik edo legea diolako, bueno, biak askotan, bai? Baina gehien bat interesa daulako, ez? Irakasle batek interesa daunean, pues, errexagoa izaten da, formakuntzat eramantea, edo irakaslea formatu agotea, edo laguntza eskentzia ikasle edo irakasle bat ere, ez? Ze matu bakarrik ikaslea dela, ez? Baina ez, beste pertsona asko egon daitezke hezkuntzan barruan lanean, ez? Eta transizan sentitu donanakoa. Baina berdina gertatzea, ez? Ere ben falta da baliabideak, batez ere ekonomikoak, ez? Hezkuntza sistema oso aldatu beharko litzateke, txikitatik, itzolek esaten zu moduan, ez? Hezkuntza hori eman alizateko eta txikitatik erakutsi, baina hezkuntza sistema dago moduan antolatuta nahiko zaila dago. Horretik, formakuntzak estrak izan behar dira, ez? Eta askotan, eskolak batu behar du, ez? Eta askotan, bazago, diru hori. Edo zago denbora, edo interesik ere ez batzutan. Denean ere, orduak ere mugatuak dira ez, eta aldezuna inbartezu. Berdina gertatzean, osasun arloan, ez? Osasun arloan eskubide nahiko txo aldarrikatzen dira legean, baino berdina gertatzen da. Baliabidea falta dira, ez? Berez, informatuak egon behar dira, esperientzia izan behar dute, formakuntza hori askotan egia da ez dela ematen. Ez da ematen, eta genero unitatean, Naparroan dagoela bakarrik Iruñan, Naparro osorako, eta Euskadin bakarrik Bizkaian, berez formatua daude ez, baino askotan egia da, poske informazio falta izugarria da. Ikerketak
ez daude benetako ikerketak eginak, ez? Orduan, medikuntzan arlotikan, matizkizuten medikamentuak edo, ez dituzte benetako ikerketa batzuk egin, transpertsio honetan ze ondorio ekarritzazken, dorkizun batean, epe motzera, zer dan hobetu, zer dan okerro, ez? Usteak dira besterik gabe, ez? Beste ikerketa batzutan oinarrituz, baina ez benetako ikerketak egin ez. Orduan, horrek ere arazoak ekarri ditzazke. Eta ekartzen ditu, ez? Zauzi dugu kasuak, ba, arazoak izan dituztenak adiz hormonekin, ez? Eta, bueno, zai ezan dala hartatzerak orduan, ze, bueno, telefonoz deitu eta zin hartu, ez? Azkenean hor baliabidea falta dira, ez? Baina ez dala bakarri Naparroko arazo bat, baizik eta estatu maila osoko arazo bat, ez? Interesa da on tokian, ba, dirua sartzen da, eta onan interesa, ba, ez da sartzen. Berni agertatuko litzak Euskadin, ez? Faltako litzak ezke, genero unitate gehiago, ba, atentzio gehiago mateko, ez? Jarraipen gehiago emateko, benetako atentzio, pertsonangan benetako atentzio hori emateko, ez? Individualizatua, jakitea zer da nobeto behantzat. Informazio gehiago, ez? Gero gure pertsona bezala jakitea, zer da nobeto, baina ez bakarri medikuen iritzia baizik eta guk ere parteratzea, ez, erabakietan. Ez bakarrik hartu dena ezu, bale, hau hartu behar dezu, ez. Zergatik da hau hobeto, zergatik antitate hau, zergatik hola, ez, benetako informazioa, kalitatezkoa. Ez bakarrik interesan dakauna, eskoa garbitzeko. Gero dago, ja, osasun arlo guztian, ez, gaixotasun mentalena, ez daude psikologoak, trans pertsonei askotan esatigu du, ez, dago buruzko gaixotasuna eta psikiatra eramatizute. Baina, gero benetako arazoa daudenean, ez dago benetako jarraipen psikologiko bat, oso ondo etorriko litzaigu leka momentu batzutan, ez. Ze batzutan, bizipen batzuk zaila dira kudeatzen, ez, pertsona guztientzat orokorrian. Maskotan guntzako zaila guadia, ez? Orduan, ez daude baliabidea psikologo bat, menetan hor lagun diezaizun, egoteko, osea ez dago jarraipen psikologiko hori. Oso politxak elditza legean, ez? Baina ez da ematen. Baina, esan bezala ez bakarri transpertsionentzako, baizik, estatu guztian ez dago. Ez daude baliabiderik. Orduan, hortan ere, ba, dirua inbertitu beharko lukete. Gero dago, Euskadi mailan ere sartu zen, eta diruen legean irakurrita, diruen ez Naparroan ere badago. Jakingo duzuenez, gaur egun oraindikan estatuko legeak dio mardala baldaketa fisiko, ez? Ba, hormonena, bakuntza, eta martziala bi urtez hormonetan naneko sexu erregistroa ba, aldatu galizateko. Hortako mediku txosten bat behar dezu, psikologo txosten bat, ez? Horratik esate genuen, zaila zala ba, lege hau aplikatzea azkenik, ba, estatu mailako lege aldatzen ez den bitartean. Horregatik, Naparroko gobernuak, eta katxarte, ere ziozakien duela ditu, ez? Bitarteko hortan, prozesuak, erauten bitartean hortan, ba, lagundu alizateko. Txartel hortan, jarriko lukete, ba, zure benet, bueno, zuk sentutako izenak, zure argazki bat, ez? Horrek albidentzen du, liburutegia zozenian, zure izenakin, egotea. Ezkuntzara bali mazoaz, ba, zure izenak agertzea. Ez? Zure inguruan behintzat, bizitza erreal hori horrera naman alizatea. Zein damen arazoa, asko kezak itela, txartel hori existitzen danik ere. Bai? Gero, iterako orduan, norbait enteratze balin bada, eta esateko, jo, ba, interesatuko litzadeake hori egitea, ez? Uste, terrestuko liakela bizitza. Juteia, eta askotan ez dago pertsona bat informatu dauna nola lortu leiken, ez dago informaziorik, askotan zaitasunak jartzen dituzte. Adiez, nik atera nunean, Donostiako elkarte batetik lortu nun, ez? Baina berak esan zian, egia da, lehendabiziko pertsona zarela, honea tortzen dana laguntza eske, ez dut inoiz egin. Ba, jendeak ez du lako informazio hori, ez? Orduan, falta da, informazioa izugarri. Balea bidea jartzea errestasuna bitartekoak. Orokorrean da pixkat
horbil, zake, orokortu labor bilduz, esan genezaken hori, ez? Legea nahiko txukun maola, nahiko, bueno, progresista, nahiko ondo, baino, bitartekoa jartzen ez ditugun bitartean, eta estatuko legea aldatzen ez den bitartean, zaila dela hau pixka eta aurrera eramatea, ez? Porque azkenean patologizazioa hor atzean gelditzen da. Gizartean gero eta gutxiago balima da ere, eta legea kalada dio ere, zaila da praktikara eramatea. Elkartearekin hildatuz, gukezkuntzan hain behar handi bat ikusi genuen, ez? Iritzitu zitzaigula oso garrantzitsua berta formakuntzak ematea. Esaten genuen hasieran, ez? Baino baliabe falte dira. Eskola askotara bihatzen dugu, ez? Gure formakuntza eskaintza, hau da. Batzuetatik ez dugu ez da erantzuna jaso. Ba, askotan ez dagoelako interesik. Beste batzuetan oso azkar eta bakizu baiezkoa dakazula, ez? Baino mugatu are bada, ez? Eta eskatzezun diru kupoeroa ere batzutan zaude lasai, ez? Boxatez, jo, eskolak bat egin behar du. Ez luke egon beharko beste partida baten bat ekonomikoa hori mazaki baliatzen duna. Orduan askotan da, ez, zuzendaritzatik edo irakasle baten bat interesan dakan momentutik bultzatzen den zerbait. Bain ere lankidea zeini, trans bizipen horrekin hasteko momentua edo 18 urte bai ba berrikin edo hasi ginean azalarazten, ez? Hasi ginean kontuatzen eta prozesu medikalizatua hortikan hasi izan, ez? 18, 19, 20 urtekin. Hortan ikusi genuen, egia da, bueno, azkenaldi hontan, ez? Ikusgarritasun handia mandala, ez? Trans pertsonekin, batez ere umeekin eta asko aldatu dela bost, esango nuke, bost urte edo, baino, enbeste urte pasaz badia ere, ba, garai hartan ez genuen referentik, ez? Osea, eta horrek ere zaldu iten zuzitun gauzak. Zaila zan, ume batek bere burua identifikatzean transpertsona bezala, ez? Orduan, zaila zan ulertzea zegertazitzaizun, zehertzan, behar zenuna, ikuste zenun etzelen ulanka jatzen, baino, zenun ulertzen oso ondo zegertatzen zan, ez? Momentu batian iristen zean, eta ulertzen lortzeko mazakit, heldutasuna edo beste referentzia batzuk ezautzen dituzunean, ez? Internetei esker, zerbait duna ekarri du, aurrera pasu hori ematea albidetze izu. Zegertatu zen, azkenean ere sentitu genula oso bidean oso bakarrik egon ginala, ez? Eta horrek, hori izan zen, arrazoietako bat, elkartea sortzeko helburua izan genuna, ez? Aspalditikan ikuste genuen behar bat, elkartzeko behar hori, beste transpertsonantzuekin bizitza elkarbanatzeko espazioa sortzea, ez? Espazio seguru bat, nazakite, akompainamendu hori egiteko, ez? Eta batatz ere, hezkuntzan benetan eskuartzeko, erotzea zegoelako oso premiazkoa. Gainera, gazteek oso ondo hartzen dute, ez? Benetan eskertzen dute, eta ematunara ere ez dizutela kasu egiten, horiek ere, kasu handia ditute, ez? Dijo aztena, no? De esto no me interesa, maxi, super hormonal, no seik, ez, pues, behaiek ere interesa bakate, ez? Askotan ez ezagunan gaia dalako, eta gero eta gertuago dakagun kasuak dialako, ez? Eta jakitea zertan gertatzean, eta nola lagundu edo, denei, lasaitasun bat ere ekartzen digulako, nik ustet. Gehien kasu gehienetan etortzi zaizkigun jendea izan da medikuntza arloan arazoak izan ditunak, zehazkenian plazoak oso luzea diralako, ez? Batzuentzako jasan ezinak, askotan, ez? Legeak ere badio, plazoak izango iala motzak eta beharren arabera kudeatuko dirala, baino ez daude baliabideak horri aurreiteko, ez? Naparroan zehazki ezakit, baina bakit kruzesen adiez bi urteko itxaron zerren da gola. Pertsona guztiak ez daude, ez prest ja, ez nago prest, baizik eta psikologikoki ez dira gai hori asumitzeko, ez? Eta horrek ekartzen ditu narazoak, horren pixkat, mazakit hori kudeatzeko, ez? O laguntza edo behintzat saiatzea ematen, ez? Edo san ez, guren artean bere beti bazkigu trampa batzuk, ez? Saiatzen, atzien nola lagundu, ez? Juntzaitez honea, eta honek lagunduk izu, eta junara, ez? Pixkat lagundu, bide lagun izaten, ez? Eta etxean ere, beldur ez nola san, nola hartuko duten, zer egin bestela, pixkat, ez?
batzuentzako hain tontakeriak izan daitezkenak, ez? Bizitzar egunerokotasun hortan, ez? Beste batzuentzako zer izan suposatu dezaken, ez? Horri pixka targia ematen, ez? Eta behar duten askotan da, entzutean horbaitek entzutia, eta bere esperientziatei pasadian pertsona baten bat, esatia, bida, aldezu, lortu dezakezu, porque beste guztiak lortu egon moduan, zure lortu dezakezu, eta lortu leike. Eta pixkaturra gaur izan intentzio elkartetikan, eta noski nola ez, ba, saiatu legeak ba, obetzen, gero eta kontzientzia gehiago sortzen, ez, eta, bueno, holako mazakitzaldiak edo, maten, eskerrik asko. Mil esker, eta orain hirugarren gako bati edo heltzen saiatuko gara, kasuntan zurekin, Mireia. Ez orduzu gainera aipatuko dugu liburua, transexualitateak pixka hezkuntzaren arlotik edo lantzen dituenak. Zure laneko aipu bat edo hartu dugu, esaten duzuna genero araua betetzen ez duten eta betetzen duten aurreta gazteen akompainamenduko pilula batzuk edo aipatzen dituzu, eskatuko nizuke pixka hortan sakontzeko. Eta gero ere, zein uste duzun dela, ba, gaur egun agian, lanketa hauetan gailentzen diren lelo edo esaldi bakar batzutatik haratago joateko lanketa sakonak edo jorratzeko bide zuzena. Bueno, arratsaldeon Ipe bai eta barkatu nire sarrera triunfal hori que fuerte, mundu guztia jesarritan da ni atetik sartzen. Bueno, egize da Durangotik natorrela eta ba banabilela, bueno, nire aurkezpenean Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea nazela esan dozu eta oso ondo esan dozu, ze beti esaten dut bizitzan aldatu dutela lanez, bikotez, ikuspegiz, gauza askoren inguruan, baina beti nazela Bilgune Feministakoa. Eta orduan iruditzen zait, ba, bueno, abia puntu interesgarria, baina egia da, ba, ni pedagogiatik natorrela eta oso pedagogoa sentitzen nazela ere bai. Eta hau esaten dut, bueno, hezkuntzari buruz edo hitz egiterakoan, azken batean ez, ba, nondik begiratzen diogun ere oso desberdina delako. Eta esango nuke, pedagogia ganera, me desa permitir la poesia, pixka bat, niretzat harremanen artea dela. Eta zuk oraintze bertan bukatu duzu entzuketa aipatzen, ez? Ze importantea den entzutea. Eta nik hortik nahi dut hasi. Ba, ze gutxi entzuten ditugun orokorrean umeak eta gazteak, eta inguruko helduak ere bai, zintzoak baldin bagara. Hai mucho ruido denbora guztian. Eta orduen, ba, gauzak oso harin, oso azaleko momentu askotan, ez? Banabil, beste argipen batin behar dut, porque me hace así como, osea, liburua da kolektiboa den lan bat, nik artikulatu nituen gauza batzuk, baina da, bueno, Euskal Herriko Bilgune Feministaren ekarpena, eta, bueno, ba, transesperientzia, kontzeptua lapurtuta, transesperientzia duten pertsonekin hitz egin gendun, eta aitzule zu izen zinen bat, eta, bueno, horrekin eraiki gendun, konplejoa den izenburu hori, ez? Kero, ya leher, en directo, nola izan dugu, genero, a ver, etxaron, holan pizkatere, super, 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 super nekatutan ator, eta ni berez izlari onanaz, zer esan behar dizuet, zeipun kontadarian azanera, baina, buah, ezelako egura hor da, baina, jo ara me pongo en marcha, eta ikusiko zu, Bueno, naizea, eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit nola non dagoen hau, baina fíjate tu que ni sé lo que estoy buscando. Ah, bai, izenburua. Bai. Bai, izenburu horren atzetik badago pizkat ba konplejitate hori, ez? Esan genuenean, generoaren bizipen ez normatiboa duten eta ez duten aur eta gazteen bide laguntzarako pilulak, ez? Da como, ¿qué dice esta gente, es? Zelako enrollamendu totala, ez? Baina interesantea iruditzen zaigu eta zait niri ere bai hortik abiatzea, ba justo gaur egun osoa pasatu dut eskola batean, lehen hezkuntzako aurrekin eta eskolaz eskola ibilten naz, ba bi arlo desberdinetan, ez? Batzutan irakursaletasuna, irakurmena eta gai hoiekin eta beste batzuetan ba harremanak direla eta ez direla, ba goten direne
bueno, gatazka, bazterketa, bullying eta olako gauzen bueltan, pixkat, ba, laguntzeko. Eta, claro, ba, eskolaz eskola ibiltzean, ba, zelako lagina. Nortzu zarete hemen dikezitzaile edo irakasle edo lan horrekin lotutakoak, baten bat baldago. Venga, eltzatu eskuak sin miedo, venga, que se desnuden, que lo digan. Vale. Vale. Ba, ba, bueno, kezkatzen nauen gauzetako bada, nola sartzen zaren eskolan eta bueno, ba, eskola zelako egituratzailea den eta ke konste en akta. Hemen di jarraitu baino lehenago, kezkatzen nauela ere asko, dana eskolak konpondu behar duela esaten dugunean. Bai? Ze ematen du ba, ez dakit legeak, kasurako, ez? Edo, bueno, ba, faktore guzti horiek ez dutela hainbesteko pizu, ez? Danak, eskolak, ba... Komunikabideak... Hoixe beroi. Hoixe beroi. Bai. Eta orduan, hori esan da, esango dut, alanda be, eskola badela, oso egituratzailea, eta badela, ba, genero arautegiaren transmisore total bat. Eta ganera, askotan hori gertatzen dela nahi gabe. Ze, nik badakit ez dugule hori gertatzerik nahi. Eta, bueno, ba, energia asko jartzen dela beste aukera batzuk ematen eta eskaintzen, ez? Beste bizipen batzuk sortzeko bideak marrasteko aukerak ematen edo. Baina gero, errealitatea da, ba, bai bertan egoten garen helduok, baita egitura bera nola dagoen planteatua dela, ba, genero arauaren transmisore bikain bat. Eta funtzionatzen duela oso ondo, non esan gabe, aur guztiek oso ondo dakiten zein den araua. Eta oso ondo dakite araua transgreditzeak edo apurtzeak dakarrena. Barka hori. Ez, lasai. Ha venido super bien. esan nahi dut, azkenean, implizituki dagoen arautegi hori apurtzean violentziaren mehatxua dago. Eskarenean gugandik espero dana, hori da gertatzen dana. Eta leloak aipatu dituzula eta honekin uztartzen dut beti, aur berdinei galdetzen diezu, teorikoki, ze iritzia duten, askatasunaren inguruan izateko, soinekoa jasteko, ens jasteko edo, eta dekie diskurso bat, eskandalokue. Osea, bueno, emote dutzu mille buelta zuri, ez? Eta dakize perfectamente, zer esan, eta, bueno, definitzen ere dakite, zer dan transa, transtaba, feminismo, besti, ez dakizer. Ba, handik, bi minututara, Ibon Maricón. Ibon, no sabemos con quién se enrolla, con quién no, ni con quién le gustaría enrollarse. Baina, gugeu, nire ustez, bagabiz sortzen, diskurso politikoki zuzenaren ba, atmosfera bat, non ezin dan kontrakoa esan, non ezin dan zalantzan ipini, zuzenaren diskurso hori, eta zer dakar horrek, ez dauela ez tabaidarik. Eta nik behintzet, ideiarik zoragarrienak, ez tabaidan garatu ditut. Orduan, aurrei ez badiegu usten esaten, politikoki zuzena esten hori, esaten, ez badiegu usten, nola? Sortuko dugu, hausnarketa bat, edo devoluzio bat, esaten ari diren horren inguruan. Edo guretzat, ez, egu, be. Eta orduan, pilulak, bizkat hortik datoz, ez? Osa, zer eskeni aurrei edo zerreukin buruan. Bale, lehenko eta behin konturatu, gure mugimendu bakoitza ere dela transmisorea. Esaten ez dudanean ere, esaten ari naiz. Gaur esan diet, segarre mailako batzuei boiera nintzela, joetu. Osea, esaten duzu, claro, osea, nola da posible, baina posible da. Posible da, zeberaiek eskolara sartzen diren heldu guztiak, lehitzen dituzte, irakurtzen dituzte, heterosexual bezala, cis bezala, beraien praktika, osea, egiten dabe, hor, normatibidadearen relato guztia, ez badiegu kontrakoa esaten, norma iraunarazten ari gara. Eta batzutan, karo, ez da erosoa, ez? Bat ez be, ba, adin tarte baten dauden aurrean edo gazteen aurrean, gauza batzuk esatea,
ba, beraiek pairatzen duten violentzia hori arau apurtzerakoan, ba, helduok ere pairatu desakegulako, ez? Modu batera edo bestera, ez? Ez da erosoa. Ba, gustagarria ez den gauza bat esatea, baina eske esaten ez badugu, ez da existitzen. Eta orduan, inbitatzen ditugu nahi gabe, diskurso horiek errepikatzera. Baina diskursoak errepikatzen dituzten bitartean, beraien praktiken askatasuna mugatuta jarraitzen du. Eta orduan, askotan, iruditzen zait, mundua, gu geuk ere, ba, zuria beltza emakume gizon eta dikotomia horretan ulertzen dugula. Talde baten aurrean jartzen garenean, neskak eta mutilak ikusten ditugula etengabe. Eta nik esaten dut. A ber, vamos a ber. Kapasa gara esateko aurrean ditugun aurren eta gazten bestelako ezaugarriak intensitate eta seguridade berdinarekin. Baldakigu aur horri noiz pizten zaion begiradan distira. Badakigu benetan zer sentitzen duen besteak esan dionean ez dakiz zer. Badakigu benetan, benetan, berak zer uste duen soineko aramateari buruz. Osea, gu geuk ere, azken batean, denbora guztian ari gara, identitate bat eraikitzen, laguntzen. Eta askotan, gure begirada neska eta mutila diren horretan zentratzen da, nahi gabe, eta beste datu batzuei ez diogu ematen garrantzi berdina eta identitarioak izan daitezke berdin. Gure biografia, gure motxila, elementu pio batez beteta dago. Zenbat gauzak abitzen den zube salako utzune baten, abesten du batek, eta zenbat gauzak abitzen den gube salako utzune baten. Orduan, esango nuke, batzutan, gauza txikiak, mugimendu txikiak ere egin ditzakegula. Bestea aurrean dugun hori begiratzerakoan eta zer den edo zer ez den pentsatzerakoan. Guk geuk ematen diogulako gauza pilo bati genero abizen bat. Eta gero aurrek esaten dutenean harritu egiten gara. Baina ile korte bat baldima da nesken kortea eta beste bat mutilen orrazkera. ¿De qué estamos hablando? Kapasa gara de explikatzeko gauzak hori esan gabe. Hizkuntza zoragarri badaukagu. Hain zuzen be, nabardurak eta matizak ba, eman aldituena beste bide batetik. Eta bide hori maiganean ipinterakoan aukera gehiago ematen ditugu. Eta esango dut beste gauza bat, bada gai bat, zelan esango dut. Gure biografian arauak ikasten goaz onartzen eta onartzen ez digutenaren arabera, ez? Eta nik badakit leku batean segun nola ibiltzen naizen, ba era batera edo bestera hartzen nautela. Eta ni joten hasori moldeatzen. Ni bat nator ez dugula aukeratzen, ez? Hau ez dalako Corte Inglesa, ez? Eta aukeratzen dut, hau beste ez da hori. Ez da hori oso baldintzatuta gaude pertsonak eta baldintzapen horretan aldugun moduan mobidu egiten gara, ez? Baina nahiko nuke pentsatzea zenbat gauzek eragiten duten gu garen horretan askotan naturaltzat ditugun gauzak. Eta gustatuko litzaidake pentsatzea gure gorputza bera ke natural nire gesto hauek adibidez, ez dakit nik zer dekien naturala, na? Nik orain ilea moztu berri dut. Baina, luzean neukanean, hemendik, beste gesto bat neukan. Eta nire ilea zen eta ni nintzen. Baina ile luzeak egiten zidan askotan egite hau. Eta horien, ule laburra daukadara, pues hago otra cosa. Eta olako lelokeri txiki pila bat, demora guztian, eta egunero gure gorputzarekin. Orduan, ze kirol egiten dugun. A ber, bizitza osoan jolastu duenak futbitora zelako hankak ditu. Eta igerilaria dena, gazte-gaztetatik, zelako zorbaldak, eta zelako aldakak. Badira gauza batzuk,
ba, hor beti egin ditugolako edo ba, naturaltzat hartzen ditugunak. Eta interesante iruditzen zait pentsatzea, zenbat gauza, jasotzen ditugun konturatu gabe, integratzen ditugun, eta arrakasta baldin badute edo ondo baldin bagoaz, ba, erreproduzido egiten ditugu. Eta zigorra badago edo zerbait, ba, horria, te lo piensas. Eta baleike, alanda be, jarraitzea hori egiten, edo baleike, ba, ez egitea, ez? Eta batzutan, eskoletan, eta, bueno, bai, eskoletan, esango dut, ba, bueno, nik uste dut gaur egun badagoela transformaziorako beharra eta gogoa, eta da ganera esango nuke hezitzaile edo irakasle izatea berez ba bueno ba inplizituki daramala hor bere baitan transformatzeko alegin konstante batean egotea eta batzutan iruditzen zait ba kosta egiten zaigula gauza txikiei garrantzia ematea eta nahi ditugula aldaketa handiak orduan ba guazen obra bat egitera eskolan. Guazen, por ejemplo, komunak aldatzera. Oso interesgarria. Aizue, komunek egituratzen dute, eta bertan, gertatzen den guztia guk ez dakiguna, buah, txabalaz. Baina komunaren hormak bota daitezke obra batekin. Baina gure barruko hormak, cuidado. Eta batzutan, eta batzutan gure espazioak aldatzeko beharra edo sentitzen dugu eta iruditzen zait batzutan etxea teiatutik hastea dela hori. Ze komunaren erabilera zere mintzatu algara. Eta komuna nola erabiltzen dugun orokorrean eta komuna zaintzen dugun edo ez dugun zaintzen. Edo jesarrita edo zutik txiz egitearen artean ze desberdintasun dagoen erabileran eta ondorioetan. Baina hori beste bide bada. Praktiketan, jarreretan, eragitea suposatzen duena. Eta aldiz, obra bat, bueno, ba, dirua izan ezkero, que ya sabemos que no abunda, baina, bueno, ba, egin daiteke. Orduan, alde batetik, egongo litzateke, holan, bueno, zentratuz edo, pizkat, labur bilduz, ezinbestekoa dela aurrei benetan bueno, entzutea, begirada hori benetan zabaltzea, esaten ari direna entzuteko, ze batzutan ez ditugu entzuten ez gara enteratzen benetan gertatu danaz eta iagabiz ondorio bat esaten. Eta hor badago aur literaturan obra zoragarri bat, Momo, ezagutzen duzue, irakurrita duzue Momo, norbaitek espadu irakurri, irakurtzeko, Momo, ganera euskeraz oso ondo dago azken zera edizioan, ba, Momok oso ondo egiten duen gauza bada entzutea. Eta horrek egiten du berezi. Eta testuak berak kontatzen digu nola, entzuketa horretan, berak ezer esan gabe besteari, bestea da bere burua kokatzeko gai dena. Eta ez da Momok esaten diolako hau edo bestea. Da, aukera ematen diolako pentsatzeko. Hitz egiten ari den bitartean. Eta orduan, entzuketarekin hasi eta entzuketarekin bukatu, nahiko nuke, baina bai, pentsatzea pixkat, ba, entzuteak implikatzen duela txarto esateko aukera ematea, eztabaida bat sortzeko aukera ematea, eta horrek benetan dakarrela benetako hausnarketa edo benetako ba, pentsamenduak integratzen joatea. Gauzak integratzeko denbora behar dela, ez dela lelo batean egiten, ez dela txapa bat jartzea, ez dela egun seinalatuetan transfobiaren kontra gaudela esatea, kasurako. Beste sakontasun bat exigitzen duela gaiak, eta sakontasunari, ba, sakontasuna eman behar zaiola. Hau da, esango nukena horrela, komorrio pintxo bat hartzen egongo bagina bezala. Lehengoko pintxoa eta, bueno, sakondun ezaken gehiago, baina bai nahiko nukela sentsazio bat utzi. Pilulak, ba, badira 11, eta, bueno, igual izenburua irakurri aldizuet, pilurena. Os parece? Izenburua bakarrik. Bai edo ez? Bai. Bale. A ber.
Vale, lehenengo pilula, zaino ditut izenburua bakarrik, eh? Gero norbaitek nahi duzu zerbait galdetu edo, ba, galdetzie, eta Nikolan itxiko dut, tal. Vale. Bueno, vale, lehenengo pilula lotuta dau autodeterminazioa eta agentziarekin. Bigarrena lotuta dago izenak ematearekin eta izenen atzean dagoenarekin. Hirugarrena bizitzari generoa kentzeko ariketa egin dezagun, deitzen da. Ba, askotan lehen esan dudana, ez? Guk jartzen diogula ba, bukaera hori edo abizen hori gauzei. Gero laugarrena da nire favoritoa eta behin da berriz izango dut da leloak ekidin. Leloak ekidin. Lelo bat sortu dut, baina leloak ekidin. Ze bestela, bueno, eta leloak ekidin nire favoritoa denez, irakurriko dizuet kapitulo 8 hori, bale? Dala super laburra. Da egoera bat, ni nire garaian, ba, bebai, pedagogia ikasita gero, ba, ni gure naban antropologa izan, hasi niz fantasias, eta orduan antropologia ikasi naban. Eta, ba, ikasi nituen gauza guztien artean, badago bat dala idaztearen garrantzia, kasualmente pedagogiarekin oso ondo batzen dela, ez? Eta orduan, egoera pila bat iten ditut jaso, egunero, ez? Ba, jaso. Eta eguneroko praktikan topatzen ditudan eta ditugun ba, erantzunak leloen gainetik daudela esango nuke. Patxadas gero irakurriz eta begiratuz gertatu dena, ba, aztertu daiteke, ze informazio da hor, zer esaten digu horrek. Eta bueno, ba, umei esaten dizkiegun gauzen inguruan doa egoera hau, eta bueno, ba, udaberriko egun eguzkitsu bada, eta hondartza batean gaude. Gu handik gertu daude aita, ama eta semealaba bi. Horrela deitzen diote aita, ama. Aurretako batek, bost urteko inguruko Mikelek, hainbat gazte ikusi ditu itsasertzean borroketara jolasten. Eta urrunetik imitatzen hasi da. Halako batean, aitaren gana gerturatu eta esan dio, ni supermuskulonaz, zuk baino muskulo handiagoak ditut, aita. Aitak, munduko lasaitasun guztiarekin, hausnartzera gonbidatu du bost urteko Mikel. Esaten dio, begiratu amaren gorputza. Ez alditu berak zuketanik baino gihar landuagoak? Mikelek amaren gorputzari begiratu dio, eta gerturatu egin zaio. Amak esan dio, baina zuk baldakizu zer diren giharrak. Zertarako balio duten. Eta azaldu dio, muskuloen funtzioa dela, gorputzaren mugimenduak eta posturak egitea. Eta giharrak oso fuerte edo oso bigun izan ezkero, ez direla lagungarriak posturak hartzeko garaian. Mikelek oso adi entzun du amaren azalpena, eta besoa malgutzen joan da. Amak tarte bat utzi eta gero hauxe gehitu du. Gure gorputza giharrez beteta dago. Besoez aparte, gainontzeko atalek ere giharren lana behar dute. Begira, froga bat egingo dugu. Etorri ona eta egin irribarre. Aurrak irribarre egin dio amari. Amak esan dio, begira. Oso irribarre polita izateaz aparte, keinu hori egiteko ezinbestekoak dira muskuloak. Eta lar fuerte izan ezkero ezingo zenuke irribarre eder hori egin. Karo, ni nengoen hor. Eta orduan, altxatu nintzen toaiatik eta txaloka hasi nintzen. Osa, iruditu zitzaidan, brillantea elkarrizketa hori, ez? Ematen du ez dala ezer gertatu? Baina izu, pentsatzera eraman du muskuloen inguruan zertarako diren eta ez diren. Umeak berez muskuloak lotzen zituen indarrarekin eta identitate batekin, egoteko modu batekin. Baina esan gabe neska mutil hitzak amak eraman du beste bide batetik. Ba, batzutan gertatzen zaiguna da holako momentuetan ateratzen zaizkigula ba, leloak edo erantzun holan ez bote prontoan ba, esanten dugu alduguna. Baina iruditu zitzaidan, ba, zoragarria, ni badakit egunero gertatzen zaizkigun 802 milioi egoeratan ezin dugula beti ba, erantzun zoragarri bat eman, pausatua, non galdera eta erantzuna dagoen, eta aizu zer uste duzu, ba, nik bestea uste dut, egia da, ez dela posible. Baina bai da egia praktika hartzen, praktika datorrela. Eta ez egiten, ba ez. Ba ez. Orduan, nahiko nuke, ba, gutako bakoitzak dugun gaitasun hori azpimarratu. Gure erlazioetan, gure kokatzeko moduetan, guge utalde baten aurrean jartzen garenean, ba, asko esaten ari gara, esan gabe. Eta horrek, ba, baliatzea. Eta pilulekin bukatzeko mekaio. Bosgarren pilula, LGTBIQ+, nana, erreferenten anistasuna saleratzea. Ezin da izan, umen munduan mundu guztia izatea araua jarraitzen duena, eta bat
ez izatea. Ez, ez, ez. Hemen dago un abanico muy interesante eta mesedes guazen aipatzera gutako bakoitza, ez? Vale. Seigarrena, transbizipenak erakargarri bihurtzea. Bai, osea narrazioak ere zelakoak egiten ditugun eta zer kontatzen dugun gauzez, zelako azpimarra ematen diogun oso bestelakoa da sortzen dan. Zazpigarrena, errespetuaren protokolo individualizatua aktibatu. Errespetuarena, entzuketarena, ezin da erantzun berdina, te para todos? No, no puede ser. Te para todos ez desaten, ez? Txokolate, bueno, berdin du. Leloak. No. Bueno, total, errespetuaren protokolo individualizatu, ez? Bai, pixka bat, oza, benetan, ze ari da gertatzen hemen, ze ari da esaten hau? Ari da esaten hau edo ari da esaten hau? Edo beste hau, a ber? Ta, bueno, hor. Gero, kirolaren bueltan, ba, emakume eta gizonak sortzen ez dituzten kirol praktikak. Ze kirola batzutan da, bebai, buah, un temon, ba, taka, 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 taka. Orduen, kirolarek aukera bada. Aukera bada, beste planteamendu batzutarako. Gero, 9. pilula ezitzaile eta familiei aupada, ze beti da como, oh, que malo, hacemos todo, ezin dugu ezer konpondu, aizu ez, oazen pentsatzera, bebai, ba, txiki, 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 txiki dan horretan ere zenbat gauza mobitu aldiren. 10. ikusi makusi, zer ikusi ni naiz, lehen esan dut ba, esan dezakegu aur horren lehengo datua izan beharrean neska edo mutila dan edo zer dan mesedes guazen, beste leku batetik begiratzera aurrean dugun persona. Beste erabatera ezagutzera. Eta berataz beste gauza batzuk ikustera kontatzera eta pentsatzera. Eta agian sorpresak hartzen ditugu. Eta 11. irakurri, formatu, hausnartu, entzun, galdetu, behatu eta desobeditu. Fin de la historia. Sederki, esker mile. Gero ere hezkuntzan inguren eta bertze aztalantzen bat edo sortzen bada, pues, galderen tartean eta ere botatzen alduzue, eta gainera hiruek izango guzti zerran hortik, seguraski. Erran dugu banakako puntu desberdinen lanketan ondotik, sartuko ginela pixket eztabaida batean, aitu izanen duzue edo ez, baino gehien bat azken aldien Espainiar Estatu emantzen translegean proposamenan aritik da, edo mota desberdinetako reakzioak sortu ziren, eta igual aspaldi ere hortzu den eztabaida batzuk ere bai aunpatu ziren ez. Zuek ere hurbiletik bizi izanen zinuten hoi, solastu zen haunitz genero autodeterminazioari buruz, batzuk ere izendatu zuten lege hoi emakumeak ezabatzen dituen lege bezala, horra zizten olako ez tabaida bat feminismoak ze subjektu landu behartzuen, edo nontze den mugak, ze nor sartzen zen feminismoan norrez, eta pixkat zabaldu nahi nintzuen ez tabaida hau zuek nola bizi izan duzuen eta ze iritzi duzuen ez da bai da unen gainean. Ez dakit norek neko duken hasi. Ta-na-na-na-na. Bueno, ba... A ber, autodeterminazioaren kontuenan inguruan, ez? Bueno, kontzeptua. Nik ustez kontzeptua ere bai, ulertu dela, ba, Mireiak esaten zuen bezala, era konkretu batean, eta era konkretuari da, a ber, noski, liburuetan jartzen bali madu, generoa dela, ez, imposizioak, mugak, gizon eta emakume izateko era konkretuak, ez, eta hor, ba, galtzen ditugu beste zeharbide horiek, bueno, aipatzen, biok aipatzen ari zineten entzute hori, oso garrantzitsua dela, ez, azkenan irudi eta estereotipoiek bali madira generoa, nola autodeterminatu gaitezke imposizioen inguruan. Bale, bueno, hori da, liburu batzuek, generoari buruz ematen duten definizioa, baina beste batzuk ere egon daitezke. Autodeterminazioari buruz hitz egiten dagunean, nik uste dut, lehenago aipatu dut, ez dugu hitz egiten, ea daukan, ezakit, nire emakumetasuna belarritatukoak eramatean edo ez oinarritzeko aukera, bueno, agian izan barko nuke, baina esan nahi dut, horretara mugatzea, eta nik uste debatea, azkenean horretan simplifikatu dela eta hori ulertzea dela autodeterminazioa, nik uste gauza gehiegi mugatzea izan dela. Autodeterminazioari buruz hitz egiten dagunean, berez,
eta baita ere beste, ez? Beste liburu batzuek, legeak ere bai, paperean agertzen dira eta liburuak dira. Ulertu behar deguna da, autodeterminazioa zer da. Ba, gaur egun daukagu lege bat, zer nobedad. Ez daukagu estatu mailako trans egoerei erreferentzia egiten dien lege berri bat. Dago aurreproiektu bat, oraindik ibilbide luzea geratzen da aurreproiektu hori lege batean bihurtzeko, baina gaur egun daukagun legeak, estatukoak, zuk ere erreferentzia egiten zenion, esaten du, lehenik eta behin, zu erregistroan, ez, edo zure dokumentuetan, adibidez, emakume edo gizon jartzen duela adierazteko, pasabertzeala, prozesu mediko batetik. Psikiatra batek, diagnostikatu egin behar dizula, diagnosi mental bat, gainera da, diagnosi mental bakarra, ez dela tratatzen, tratamendu psikologikoa edo buruko tratamendua egiten, baizik eta gorputza eraldatzen tratatzen den diagnosi mental bakarra dela, ez? Gainera izan bertzela, adinez heldua. Gainera izan behar dezula, nazionaltasun espainiarra. Eta gainera, pasa behar dezula bai ala bai gutxienez bi urteko prozesu mediko batetik, bai? Obligatorioa da beharrezkoa den prozesu mediko batetik, orduan. Autodeterminatzeak esan nahi duena da, batzuk alik eta aukera gehien planteatzen, ez dezula ibilbide konkretu hori egin behar. Zeagian, nik ez ditut nahi hormonak hartu. Zen ere emakumetasuna edo gizonezkotasuna, agian ez da gor, edo agian bai. Baina ez mediku horrek esaten didan dosi horietan. Sartzen bali manaiz konsulta batean, eta norbaitek, eta niri hau gertatu zait, esaten bali madit, ipurdia mugitu behar dezu horrela, emakumeek horrela mugitzen dutelako, baina ez gehiegi, porque horrela prostitutek mugitzen dute, hori norbaitek esaten bali madit, aparte, ez dakit, baina igual nahiko komikoa ematen du, baina violentoa da, autodeterminatzeak esan nahi du, nik edukitzea aukera nahi dudan bezala, edo aukera gehien irekita nahi dudan bezala nire ipurdia mugitzeko eta nire burua espresatzeko. Hori da autodeterminazio. Autodeterminazioa ez da fanfarria bat egitea gizonak edo emakumeak diren ilemosketa bat daramatenak gizonesko batzuek eta emakumezkoek bestera batera armaten dutela edo belarritakoa jasten dituztenak. Hori ez da autodeterminazioa. Autodeterminazioa da kanpotik niri alden einean, inorrek ez esatea zu norzean eta norzean horrekiko ze ibilbide egin behar dezun. Eta hori gaur egun lege batek esan egiten du. Esaten digu, batez ere trans esperientzia, beti ere esperientzia, nabarmentzeko, daukagun pertsonoi. Orduan, autodeterminazioaren kontua ulertu da, hori, ez dakit, azaleko zerbait bezala, edo aukera bat bezala, ez? Bueno, aukeratu, eske, klaro, orain etorriko dia batzuk ez, tarduan zergatik gizonezkoek ez dute aukeratzen emakume izatea, eta horrela sartzen dira komunetan, eta bortxate dituzte emakume guztiak, eta gero bere bikotea emakumezkoa dena jipoitzen bali magute, legetatikan, ez? Alde egiten dute horrelako gauzak aipatu dira, ez? Bueno, nik horri ere bai horrelako erantzun simplista bat emango nioke, lehenengo, aztertu zenbat gizonezkoek emakume jipoitze dituztenak eta bortxate dituztenak behar izan dituzten beren paperak administrazioaren aurrean aldatu hori egiteko, nik uste ez dela beharrezkoa norbait bortxatzeko zure paperak aldatzea, eta bigarren ez, beste herrialde batzuetan badago esperientzia, zenbat gizonezkok, batez ere, hori, emakumezkoak jipoitzen dituztenak edo gaizki tratatzen dituztenak, esango genuke perfil nahiko misogino badirela, ez? Horietako zenbatek nahi dute beren egunerokotasunean, bankuan, administrazioan beren dokumentazioa saltzean, egaldi bat hartzean, denei erakutsi behar dezula, egunerokotasun horretan gizon misogino horiek emakume bezala identifikatuak izatea, eta gainera izena eta hori dena aldatzea onartuko dute?
Osea, ni bankura jun eta norbaitek esatea, ui, baina dokumentu honetan agertzen zena da, hemen jartzen du Maitane. Eta zu Maitane zea, gizonezko horrek onartuko du emakume bezala identifikatua sentitzea, nahiko zaila ematen du, ez? Baina hortaz eratago, nik esango nukena da. Argumentua balima da, gizonezko erasotzaile askok legea erabiliko dutela, ba, fraude legal hori egiteko, ez? Fraude de ley. Ba, zergatikan emakume guztiak ez gara gizonezko bihurtzen, horren erreza balin bada, eta kristalesko, ez da, berdin kobratzen dugu, kristalesko zapaiak eta lur pegajosoak bukatzen ditugu, eta, ba, ez dakit, gizarte egitura patriarkal hau barru-barrutik apurtzen dugu, ez? Zuek uste dezute, legalki dokumentu bat aldatzen konponduko direla kontu hauek, dirudienez gizonezkoek erabiliko dutelako beraien agenda edo beraien interes individual eta ez oso duinak bultzatzeko. Ba, ala iruditzen bali mazai zuen, nik gomendatzen dizuet, legalki denak gizon bihurtzea eta patriarkatua barrutik apurtzea. Ironikamente. Nik uste eta hori dela autodeterminazioa, zuek biok ere bai asaldu dezute. Autodeterminazioa da, aukerak irekitzea. Autodeterminazioa da, ba, ni naizen hori, nire ibilbide biografiko horretan gauzatzeko, ba, bide zidorroiek irekitzea, eta gero eta gehiago, gizarte honetan, ba, era ezberdinekoa, gorpuzkera desberdina dauzkagunok, dena dauzkagu gorpuzkera desberdinak, azkenean lupa jartzen bali madegu, baina tira. Gure lekua eta gure bizi proiektua gauzatzea. Hori da autodeterminazioa. Ez da aukeratzea, ni orain segundu honetan naiz gizonezkoa, eta hurrengo segunduan naiz emakumezkoa. Bueno, hori, zakit, agian zientzia fikziozko pelikuletan ondo geratu daiteke, baina egunerokotasunean da bazuk aipatzen zenituen, eta berrianak ere aipatu du entzumen hori garatu, eta bakoitzari ondo dagokion ibilbide biografiko hori, ba, aliketa era duinenean, eta ariketa era oberenean egitea, zertarako, ba, gero eta gizarte integratzaile, inklusibo, eta batez ere gero eta pertsona, gizon emakume pertsona zoriontsuagoak bilatzeko, eta hori bultzatzeko, ez? Hori da autodeterminazioa, eta ez da ezer gehiago eta ezer gutxiago. Hortikan aurrera, aipatu duzu, ez? Emakumeak ezabatuko dira? Ba, emakumeak ezabatuko direla esan da, baina berez, lege aurre proiektua hartzen balima da, eta aurre proiektua baino lehenago, horren beste izkan bila sortu zuen, Berdintasun Ministerioak filtratu zuen borradore hori kondutan hartzen balima dugu, emakumeak ezabatzea aipatzen denean, ezabatzen da, emakumeak politika publikoetatik ezabatzea, ba, emakumea zer den, oso era itxian eta oso era uniformean, ba, desdibujatu edo egingo delako, ez da? Baina nik datu bat bakarrik emango dizuet, hori ez da gertatuko, zergatik ez da gertatuko, erregistro zibiletan, gizon edo emakume kasilla horiek, legalki, gizon edo emakume izate hori ez delako desagertuko. Bai? Osa, erregistroetan, ba, eta horrek aukera batzuk plantea irikitzen ditu, eta baita ere muga batzuk esartzen ditu, beste kontzu batzuetako agien ez da horren interesgarria, baina gizon edo emakume legalki izatea ez da desagertuko. Erregistroetan, aurrak erregistratzen dugunean, bat edo beste bezala erregistratuko dira. Eta horrek zer esan nahi du? Ba, gero politika publikoak egiterakoan, adibidez, erregistroetatikan estadistika horiek eta informazio hori jaso ahal izango dela. Beraz, emakume edo gizon izatea, eta gauza batzuetako zoritxarrez, eh? Desagertuko da legalki? Oraingo ez. Eta horre proiektuak, lege hau horre proiektu horrik ere ez du ezabatuko. Beraz, emakumeak legalki ezabatu egingo dira? Ez dira ezabatuko, eta gizonezkoak ere ez. Eta hirugarren ez, honek feminismoan sortu duen arrakala edo horren inguruan, ez? Aipatu duzu. Nik uste dut, feminismoa
dela mugimendu bat, bueno, hori, aukerak irekitzen dituena arlo guztietan, osea, ekonomia feminista dago, zainketa feminista dago, hezkuntza feminista ere badago, eta hainbat, osea, azkenan esparru oso transbertsala edo mugimendu, osea, gizartearen arlo guztietan eragina izan nahi duen mugimendu, filosofia eta praktika badela, ezta? Eta mugimendu horrek arrakasta izan behar bali madu, eta nik uste eta azkeneko urteetan gainera, ez, martxoaren 8ko manifestazio oso haundiegietan, bueno, ba, ikusi degula, bueno, gero eta gehiago txertatua dagoela ikuspegi feminista hori, nahiz eta batzuetan ala ez iruditu, baina horrek suposatu behar du gizartearen gehiengo bati interpelatzea. Gizonezko izan, emakumezko izan, edo terminoietan definitzen ez den horbait bezala izan, ezta? Eta konturatu gaitezen, emakumea zer den feminismotik, eta feminismoetatik, esango nuke hobeto, beti jarri da zalantzan. Zalantza hori ez da mehatxu bat bezala ikusi, baizik eta aukera bezala ikusi da, ez? Orain dela markada batzuk agian, ba, bere burua feministatzat zutenak, agian beltzak ez zituzten mugimendu feministaren parte ikusiko, edo egin batean pertsona batzuek, edo emakume batzuek ez zituzten feministatzat hartuko, edo adibidez, ez dakit, ba, gizarte klase determinatu bat zeukatenak ez zituzten feministatzat hartuko, ez? Feminismoak aurrera jo bali madu da beti zalantzan jarri duelako bere sujetua, eta ez ditu duelako batzuek biok aipatzen zenituzten dogma horiek oinarritzat hartu, baizik eta hori zalantzan jarri dutela, ez? Eta nik uste horrek izan behar duela bidea. Zer den emakumea edo nor den feminismoaren sujetua, nik uste inoiz ez genukela ez dakit, bukatutzat eman behar, eta gainera gauzak zalantzan jartzea aberaste bat dela. Osea, da balio bat, positiboa da, eta nik uste dut mehatxu bat, agian mehatxu bezala ikusi dezakegu, ze normalean gure bizitzan zalantzak ez ditugu era positiboan ikusten, ikusten ditugu ba, ahultasun bat edo ahulezia bat bezala, ez? Baina nik uste dut zalantzan jartzea ba, denok ontzat ematen ditugun gauza horiek, eta nik uste hirurok egin batean erreferentzia egin diogula horri, zalantzan jarri, entzun, beste ikuspegi batetik kontemplatu denok printzipioz ontzat ematen ditugun gai hauek, nik uste hori aberasgarria dela aurrera joateko, eta feminismoak hortik joan behar duela. Bai, nik egia esan ez ditu lertzen oso ondo sortu da niskan bila. Osea, daramagu urteak, urte batzuk ja, ez? Kontemplantzen feminismotikan, transpertsonak ere barnean sartu behar diala, ez? Transfeminismotik, eta, ez? Eta orduan ez ditu lertzen nola eraman, oso, zerk eraman duen onatara, ez? Euskadi mailan badu olako legeak, Naparruan ere, orduan ez ditu lertzen oso ondo. Eta uste ez detela ulertuko, ez? Nondik handatoren beldurra guztia, ez? Nentzako xatia makumeak desagertuko diriala da, makume transak ez, kontuan ez hartzia, ez? Matego, desartzen nahi dia, oza, zeinek esan du, ez dira kontemplatuko, nik benetan ez detela ulertzen. Uste pixkat bure irekin bardeula, ez? Eta beste esaten genuen moduan entzun, eta zagoela trans izateko modu bakarra, ez? Hori planteatu, eta gure buruak pixkat zalantzan jarri, ez? Zerke maten diguen beste beldurra, lege hau aurrera eta atzen malima. Zerke maten beldurra? Zerri diogu beldurra? Gure privilegia galtzeari? Gure burua zalantzan jartzeari? Gure identitatea? Zerri diogu beldurra? Eta feminismotiken ere, erantzun matematika, ez? Ados gaude honekin, ez gaude ados. Porque ez dut lertzen, egia esan. Osea... Bale, ba, bueno, ez daukot
gauza handi berrik esateko, baina bai azpimarratuko nukela emakumeak eta gizonezkoak desagertuko direnaren beldurra ukitea, ba, zientzia fikzioa aipatu duzu momentuan den, ba, zientzia fikzioa iruditzen zaidala. Osea, ez dut uste benetako, nola esan, ez dakit benetako argudiak eta bat danik hori, ze etengabe eta gero eta intensoago baldin badira genero arauak eta emakumeak eta gizonezkoak sortzen dituen sistema hau ez bada agortzen, ez dakindik ze momentutan ez diren existiduko emakumeak eta gizonezkoak. Eta benetan, ez dakit, ba, justamente eskola aipatu dut lehen, eta eske eskola batean sartzea besterik ez dago, ez? Zortzi urterekin, ba, adibidez, ze argi daukaten eta daukagun, ba, non dauden mugak eta non dagoen arautegi hori, sekretua den, idatzita ez dagoen arautegi hori, ez? Orduan, iruditzen zait, jo, barkatu, ez, kedaukator bueltaka gauza bat, ez dakitela, zelan arilkatu onaz, baina ez toste izten, bueno, beste barik. Uste dut, interesantea dela pentsatzea, eta, bueno, ba, mugimendu feminista berez, ba, baita ere dela transformatzailea, ez? Eta mugimendu feministan, ba, bueno, ba, gero eta komplejidade handiagoarekin begiratzen ditugula fenomenoak, gauzak, gertakariak, eta uste dut etengabe pentsatzen ari den mugimendu bat dela, etengabe kuestionatzen, etengabe inkomodatzen, eta inkomodidadeak batzutan, ojo, cuidado, ba, jendeari no le viene bien. Da, ez? Holan sentitzen dut. Eta orduan, bueno, ba, azpimarratzea, ba, hori. Ez dakit, mugimendu feministan gaur egun, mugimendu feminista da, agian gauza batzuk gerturatu dituena, ba, eztabaida, eguneroko eztabaidetara, ez? Interseksionalitatea bezalako kontzeptu bat, por ejemplo, ba, esango nuke horratzean dagoela inzuzen be, identitatea bera komplejoa den, bueno, ba, begirada bat, kontzeptu bat, maiganean ipintea, ez? Eta zentzu horretan, ba, bueno, mugimendu feministaren inkomodidadeak sortzeko gaitasuna goraipatu nahi dut. Ni behintzat nahiago dut inkomodidadean bizi, baina mobitzen ari naizela sentidu, naiz eta horrek batzutan nire praktika edo nik esaten ditudan gauzak ba, kuestionatu edo zaiak izan egunerokoan, baina bai, bain, ba, hor topatzen dut, ba, zenbateraino eskemak eta egiturak mobitzen dituzten diskursoen aurrean, ba, jendeari sortzen zaion beldur bat, edo ez dakit nik oso ondo zer, baina beldurra, bueno, ba, analizatu behar da ere bai, ez da, zergatik dugun beldur eta zeri. Baina hori izango nuke, bereziki, ez dakit, interesantea iruditzen zaidala, ba, guk euke pentsatzea nola emakume eta gizon estamentuetatik harago bizitza badagoen, ez? Eta interesanteak iruditzen zaizkit ganera aurretan pentsatzen orain, ez? Ba, beraiei ere, ba, ez binarioak diren ba, bizipenak, esperientziak bueno, ba, kontatzea eta komplejizatzea, beti ere akompainamenduarekin, ze ezin duzu bomba bat bota eta utzi hor gero, ez, asuntua, ba, jaso barik edo. Eta hori esango nuke, hasi un poco en plan ensaladilla orain, lehen pintxo, orain ensaladilla. Gauzak bakarrik, gauzak gehitzeko bakarrik, Bai, venga. Umore puntua jarriko diogu kontu honi, porque horren beste derrama egon du da azkeneko urte terdian edo bi urtetan kontu honekin, nik umore puntua jartzagatik. Hitz egin dugu, lege bati buruz 2007-tik, orain dela 14 urtetik martxan dagona, eta lege hori aldatzeak
ekarriko duela, ez? Badirudi, ba, emakumeak edo ezabatzea. Mira, eske lege hori, naiz eta imperfektua izan, eta patologizatu, eta gaixotasun mentala diagnostikatu, eta Espainiar nazionalitatea ez daude katena kanpoan utzi, eta aurra kanpoan utzi, baina lege horrek, defektu guztiekin, orain dela 14 urte, esaten zuen, beira, justo, emakumea izan daitezkela legalki gainera, naiz eta zakila izan, eta gizonezkoak legalki gizonak izan daitezkela naiz eta alua izan. Con lo cual, debate hau batzuk nik usten nahiko berandu enteratu direla kontu honetaz. Se atera da, debatea 14 urte beranduago. Legean ja hori jarrita dago. Eta orduan nik uste esango nukena da, a ber, lasai gaitezen pixka bat, eta, bai, eta hartu ezagun, ez? Deserosotasuna, o, ba, kolektiboki, ba, azteko eta ikasteko aukera gisa. Porque esaten ari den kontu hau, orain dela 14 urtetik ja badago. Bueno, orai zabalduko dugu eztabaida zuen artera, edo sola saldien zehar izan diren punten bat inguren galdetu nahi baduzue, edo zer bota, orai duze tartetxo. Saiatuko dire erantzuten ere gure gonbidatuak. Solastu zatea unitz, bueno, zaldi hau egin dugu pentsatzen begirak zorroztearen kontzeptu horretan, ez? Nola begirada aldatzen joan, eta galdera bat da, eh? Begirada aldatze hori hasten da gure motxiletan, gure bizimoduan eta gure eraikitzeko moduetan, hortik hasi gaiteke, edo adibidez arlo profesional batetan gaia landu nahi baldin badugu, informazio hartzearekin eta gaia ulertzearekin nahiko da. Begir, barne begira da hori beharrezkoa da, azken finean gu eraiki egin gara, eta gizon edo emakume identifikatzen gara askotan, ez beti. Edo kasu askotan gizon edo emakume identifikatzen gara. Identifikazio hori zalantzan jarri behar dugu edo por lo menos gure buruari galdetu nola egin dugun eraikuntza hori, edo hori ez da beti beharrezkoa. Zer nolako pertsonala izan behar du prozesu hori? Me encanta que haga usted esa pregunta. Ez bakarrik gauza bat esango dut eta gero pasako etzu, baina niretzako ezinbestean. Osa, eta hezkuntzara ekarrita, ez dut uste posiblea denik kontestu egokiak sortzea, ez badugu pentsatzen gu nola heldu garen kontestu horietara. Eta beste gai batera eraman da, ba, kasurako, ba, ez dakit, irakurketa edo, ez badugu gu pentsatzen, ze prozesutik pasatu garen horra heltzeko, asko kostatuko zaigu kokatu alizatea. Baina ez, ba, ez dut esaten hau gure esperientzia da izan behar dalako beraren izpilu, inondik inora. Nabil esaten hau, ulertzeko nik zergatik esaten dizkiodan gauzak, nik zergatik reazionatzen dudan horrela berak hau edo beste hau esaten duenean, ez talako ninaz holan plastikoskoa. Jo estoy aquí, ez? Osa, nik hemen badaukat karga handi bat eta batzutan ez da konstientea. Eta zenbat arazoen iturri dan, ena zela konstiente, ni nazenarekin, edo niri gertatzen zaidanarekin, niri mobitzen nauenarekin, ni aserretzen nauen, boah! Orduan, nire ustez, naiz eta intensitate handiarekin erantzun dudan, nire uste apalean, bai. A ber, nik esango nuke, ba, baita, osea, dos nago, nik usteet, bai, interpelatu behar gaituena, osea, hau da, adibidez, arlo zientifikoan, zientzelari batek esperimentua ikusten duenean, ez? Hemen ari da gertatzen zerbait, eta nik kanpotik ikusten dut. Karo, baina nik kanpotik naizen hori, ni ere bai kondizionamentu batzuekin iritsi naiz horretara, eta agian nik hemen ikusten dudana, ba, agian beste herrialde bateko, beste zientzelari batek, bere prozesu horrekin bestera batera ikusten du, ez? Hau beti aipatu da, ez? Noraino ikusten duenak daukan gertatzen den horretan eta irakurketa horretan eragina. Orduan, nik uste eta oso adibide garbia dela. Hori esan da. Baita ere, nik uste bizigala gizarte batean, donde nos encanta la culpa, ze gaizki, ai, eske,
Nik uste, ja, pauso bat badela informazioa bilatzea. A ber, ona etorri zaitenok, ba, osea, ari zaite informatzen, ari zaite entzuten, parte hartzen, eta, bueno, zuek ere bai, ba, eraren batean, ba, ari zaite gaia murgiltzen, ez? Gaia oso, ez dakit, oso, osea, esentziala, oina, esentzia ulertuta, osea, gure bizitzan, denon bizitzan, eragina daukan gai bada. Denok erlazionatzen gara gure identitatearen arabera, eta nik uste dut, bueno, ba, identitate hori gero eta erazabalagoan eta anitzagoan eta ulertzea aberasgarria dela. Horrek esan nahi du. Egon bar da, demora guztian, ez dakit, hausnartzen nere burua edo psikoanalizi bat egiten edo horrela. Bueno, a ber, nik pertsonalki, este rollo de ay, no profundizo lo suficiente, edo no me cuestiono lo suficiente, bueno, baita ere, bizitza da pixkat gozatzeko, gozamenetik eta ez bete beharretik egiten ditugunean gauzak, nik ustot asko zobeto joaten direla, eta nik esango nuke, ba, maia ezberdina daude, nik nere burua kuestionatzen bali madet, beste norbait ikusten ari naizen klabe horiek kuestionatzen ditudalako, bueno, ba, ondo, baina horrek esan nahi bali madu, sentituko naizena supergaizki, honek egingo nahuela paralizatu, eta ez nahuela aurrera pausoak ematen utziko, ba, gian pertsona horri, ba, informatzea, eta, bueno, klik txiki bat egitea, ez, zuk, nimire jaipatu ez zu, eske batzutan nahi ditugu kriston aldaketak. Bueno, ba, gian pertsona batzuei, ba, aldaketa txiki bat, edo, bueno, ba, behatza kontu horretan sartzea pitxin bat, ez? Ez esku osoa, edo ez buka erararte, ba, gian ondo etorriko zai orduan nik esan nahi detena da. Ona etorri zatenok adibidez, bueno, bakoitza egongo da bere prozesuan, nork gehiago jarriko du zalantzan bere burua, nork gauza batzuk, ba, oinarrezkotzak ematen zituenak, ba, pixka tanbaleatu egingo zaizkio, baina hori ez balima zaizue gertatzen, hala ere, nik ustet, hemendikan lortu bali maituzue klabe batzuk, bueno, ba, gauzak pitxin bat bestera batera ikusten hasteko, nik ere uste hori oso baliotsua dela, ez? Eta orduan, esango nukena da, behintzat honea torri zatenok, seguro, gauzak hemendikan aurrera, pixka bat hobeto egingo dituzuela, eta ez detela inungo zalantzan jartzen, eta, bueno, agian aldaketa makroiek, gure burua kuestionatzera eramaten duten aldaketa makroiek, bueno, ba, hor daudela, baina gauza txiki hoiek, ez, edo lupa, edo begira pitxin bat aldatzeak ere bai, nik ustez ere badaukara bere balioa. Eta horrek esan nahi du, pues ez hartzeko hau, ez bete behar edo karga bat bezala, baizik eta aukera bat bezala. Eta pixka bat ere bai gozotasun horretatikan ustartzea, bueno, ba gai hau oso konplexua dena eta oso sakona dena. Bueno, guztiz ados zuekin, ez? Nentzako ere oinarrizkoa da zure burua kuestionantzia, ez? Nere ustez ezin dugu bestei eskatu, guk ez duguna ematen, ez? Nik ezin dut eskatu, gobernuari zakit laguntzak ematea, ez adiez? Ni nere egunerokotasunean berdin jarraitze bali maet, ez bali maitu gauza txiki horiek aldatzen, ez bali maitu zalantzan jartzen egiten nahi naizena, nire eskurtsoa, normaltzat hartzen ditugunak, ez, inkonstienteki ez, esaten genuna hartzen ditugunak, hori kuestionatzen ez baitut, gauza asko ere ezingo di aldatu, nire ustez. Beti, prozeso guztian ez nentzako, eta aldaketa guztiak bakoitza bere burutik hasi behar ditu, eta horrek eramango du aldaketa sozial batera. Osa, nentzako, lehen da biziko pasoa hori da, eta hori gabe ezin dela ezer lortu. Bale, saiatuko naiz pixket, bai inguruen zehar aipatu diren ideia nagusiek zerrendatzen, bat emat bidean uzten badut ere bota, eta olaia honekin etxiko dugu, tamango diogu, borbilduko dugu gaurko saioa. Hasi gara erraten, aitzole hasi da erraten, sexuaren ulerkera nahiko distorsionatua eta mugatua dagola gure jendartean, ez garela biologia hutsa, guk patzen diogulako azkenean hitza edo izendatzen ditugulako gauzak eta dikotomiak eta mugak ezarri ere bai, ez? Hor dago nere aldagai kulturalarekin, baina azken finean sexua ulertu beharra dugula prozesu biografiko bat bezala.
ondotik sartu gara pixkat lege diaren inguruko hortan, Nafarroa eta EAEko legei buruz solastu gara, erranez, bueno, berez legea eskubide aldetik eta nahiko aurrerako ia dela konparatuz bertze leku batzutakoakin, baino gero badaudela gabezek ere, gehien bat aplikazioako baliabide eta bitarteko faltetan, informazio gehiago behar dela oroar, eta, bueno, gehiago ere aplikarazi lege hoiez. Oi, bitarteko gehiago, eta ere bai, aipatu da, estatuko legearen aldaketak ere karko zituela bere onurak. Hezkuntzai buruz solasean, hasi gara erten dena ez dela eskolak konpontzen ez, baino alare arras garrantzitsue dela alor hortako lanketak behar bezala itea, entzutearen garrantzia, behin taberriz errepikatu duzuela denek, eta baitare deserosotasunaren aldarrikapen bat edo indugu. Betiko ezaugarrietatik harago beiretzen hasteko beharra ere aipatu dugu, eta gure buruko paretei ere beire batzeko. Gero ere aipatu da momo, liburua irakurgai bezala etxeko lana. Eta azkeneko eztabaida horren inguruen, azken urtetan horre gondena presente, autodeterminazio horren erran nahiari buelta bat mateko garaia dela aipatu dugu. Azkene autodeterminazio izan behar delako garena izateko ibilbide hortan, bide bakarra ez inposatzea, ez? Eta horrela aipatu da duintasunak ze garrantzia duen. Eta feminismoaren subjektuari dagokionez, baduen bertute bat feminismoak izan dela beti zalantzan patu izan dela subjektuaren gaia, atiak inoiz ez direla etxi eta hoi balorean patu behar den zerbait dela, eta dela ere bai aurrera segitzeko gako nagusia ez, gauzek bueno, iraultzeko edo. Eta ezagit azkeneko bi esaldi bezala, aldaketa txiki baloratu behar direla eta bizitzaz gozatzen ere jakin behar dugula. Da listo.